Arrasti on denoi, 4:01 direnean, apirilari dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu, eta lehenik eta behin, beti egiten dudan bezala iragarki bat gurekin dauden osokideentzako, está servicio y disposición de quien así lo quiera. Erabili nahi dutenek interpretazio zerbitzua daukate eskuragarri. Beraz, hemen dauden guztiek erabili dezakete aldi bereko interpretazio zerbitzua eta horretarako gailuak daude atera sartu eta eskumatara. Hasten gara beraz osoko bilkurarekin, 55. puntuarekin hain zuzen, Getxoko Udalbatzak 2018ko martxoaren 28an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez da iradokizunik edo aldaketarik egiteko proposamenik jaso, beraz, denok bat baldin badaude, bat egin baldin badugu, onetsitzat eman dezakegu akta eta hurrengo puntura pasatzen gara, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuaren esparruan, 56. puntuan udaltzaingoaren araudiaren aldaketa partzialaren hasierako onesteko proposamena. Denok dakigun moduan, guk Getxo udal talde politikoaren aldetik, zuzenketa edo emendakina aurkeztua izan da, baina lehenik eta behin, proposamena zein den azaldu egingo du, Keltze Eigurenek. Eta gero pasatzen gara zuzenketara. Bai, Keltze Eiguren. Hoy traemos Gaur, arratsalde on guztioi, lehenik eta behin, gaur osoko bilkura honetara ekartzen dugu onestua izan dadin udaltzaingoaren erregelamendua aldatzeko proposamen bat, hain zuzen ere hori indarreko araudira egokitze aldera. Hain zuzen ere, proposatutako aldaketa horien arrazoia egondako lege aldaketetan dauka oinarria, esan bezala. Horrela, funtsean, 58/2015 dekretua beteko da, eta horrek ezartzen ditu udaltzaingoetan bete beharreko arau guztiak Euskadin. Zehazki, lehenengo xedapen iragankorrean ezarritakoa bete behar dute. Eta Euskadiko udaltzaingoen erregelamenduak arau horietara egokitu beharra dago. Proposatutako aldaketak zenbait artikuluetan dauka eragina eta ez du funtsezko aldaketarik ekartzen artikulu horietan izan ere, egokitu bakarrik ez da egiten, besterik ez da egiten. Izan ere, badakigu etorkizunean gutxi barru horren erreforma osoa egin beharko dugu, legearen bosgarren aldaketa dela eta. Izan ere, Euskadiko poliziaren arautegia eta legedia aldatuko da eta horretara egokitu beharko dugu. Era berean, arautegia aldatzen da. Aitorpenei eta distintzioei dagokienez eta bereziki berrikusten da urtarrilaren 26ko dekretuan ezarritakoa. Hain zuzen ere, distintzioei dagokienez. Edo indarreko araudira. Horrez gain, enblemei dagokiona ere aldatzen da eta bateragarritasuna edo izaera bateratu horretara egokitu beharra dago. Azkenik, adierazi beharra dago aldaketa partzial hau honek ez daukala bestelako aldaketarik ekartzen lanpostuen zerrendan. Izan ere, hori besterik egokitzen ez du eta ez dauka ondorio ekonomikorik. Mila esker. Proposamena aurkeztua izan ondoren, nik guk Getxori emango nioke, hitza bere emendakina irakurtzeko eta azaltzeko kasuan. Paula Amieva, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Procedo a leer nuestra Orain gure emendakin proposamena irakurriko dut. Emendakinaren azalpena. Osoko bilkuraren proposamen honek maiatzaren 5eko 58/2015 dekretua bete nahi du. Baina gure ustez ez du manera globalean egiten. Izan ere, ez da behar bezala betetzen dekretu horren 7. artikulua. Hain zuzen ere, ez direlako aginte postu horiek erreserbatzen eta horiek 19. artikuluaren aldaketan aurreikusten dira ofizial eta subofizial kategorietan. Izan ere, kontuan hartu behar dugu dekretu horren 7.1.b. Artikuluan ezartzen dela ikuskapen eskalari dagozkiola erantzukizun eginkizunak eta horiek zerbitzuak planifikatu eta egikaritu behar dituztela. Beraz, ematen du ondorio argia dela lanpostu horiek, hau da, jefe, jefe de operaciones, jefe de sección, subofizial eta jefe de servicio postu horiek ikuskapen eskalan daudela eta ofizial kategorietan. Eta subofizial kategorietan daudela jefe de sección, subofizial, jefe de operaciones y jefe de servicio lanpostuak. Hortaz, eta erantzukizun eginkizunak dituzten lanpostuak behar bezala planifikatzeko eta egikaritzeko eta horiek dekretu horren artikuluen eta ezarritakoa betetze aldera, uste dugu beharrezkoa dela bosgarren puntu bat gehitzea 19. artikuluaren aldaketan eta hori egin beharko dela ondorengo terminoetan. Proposamenaren aldaketa. Azaldutako gogoetetan oinarrituta, honela aldatu behar da proposamena. Hau esaten duenean, hau da 19. artikulua aldatzea, horrela geratuko da idatzita. Egitura, lehenengo puntua poliziaren egitura honakoa da eta eskala eta kategoria hauek ditu. Azpitalde batzuk daude eta horretan sartzeko titulazioaren arabera sailkatzen dira. Ikuskapen eskala daukagu batetik, oinarrizko eskala bestetik, eta bertan daude ofizial eta subofizial kategoriak eta lehenengo mailako agentea eta agentea. Beraz, aurreko atalean adierazitakoa gora behera, sartzeko oinarrizko ikastaroa gainditzen dutenak eta funtzionario, hau da, udaltzaingoko oinarrizko eskalako funtzionarioak izendatzen diren horiek, C bat azpitaldean sailkatuko dira. Bi, goi mailako kategoria bat ezartzeko eskala berean edo goi mailako beste eskala batean beharrezkoa da aurretik beste kategoria batzuk existitzea ukitutako eskalan. Hirugarrena, antolakuntza egituran eta operazio egituran honako lanpostuak egongo dira. Jefea, ofiziala, operazioen burua, atalburua, subofiziala, zerbitzu burua, lehenengo mailako agentea eta trafikoko auxiliarrak edo laguntzaileak. Horrenbestez, udaltzaingoaren, tokiko udaltzaingoaren organigrama hierarkikoa hauxe izango da. Guk proposatzen dugu gauza bera esan beharko duela eta bosgarren puntu bat gehituko genuke. Ikuskapen eskalaren barruan egongo dira atal burua, subofiziala, zerbitzu burua eta agente guztiak. Eta subofizial kategorian sartuko dira horiek guztiak. Hortaz, honako proposamena egiten dugu. Lehenengo puntuan hauxe esango da. Proposamena horrela geratuko da, baina gero bosgarren puntu hori gehituko dugu. Berriz ere irakurtzen ari da lehendik irakurritakoa. Operaciones y jefe de servicio quedan reservados a la escala de inspección y a la categoría de suboficial. No sé si me corresponde. Ez dakit niri dagokidan hitz egitea azaltzeko. Bai, esan dudan bezala, Euskadiko Poliziaren legeak ezartzen du udaltzaingoen egituran hauek izango direla kategoriak. Eskala teknikoa, intendente eta subkomisario eta komisario kategoriarekin, ikuskapen eskala, ofizial eta subofizialekin, eta oinarrizko eskala, lehen mailako agente eta agenteekin oro har. Hala eta guztiz ere, Euskadin heterogeneotasun handia dago plantilletan, prestakuntzan eta baliabide teknikoetan. Baita horiek dituzten eginkizunetan ere. Hori guztia gertatzen da arautegian ez zelako jasotzen benetan dagoen errealitatea udalerrien arabera, horien biztanleria kontuan hartuta eta udalerri bakoitzaren ezaugarria kontuan hartuta. Hortaz, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak dituen eskumenak erabiliz eta Euskadiko segurtasun publikoko sistema arautzeko daukan eskumenagatik aldaketa batzuk egin zituen. Eta horrela udaltzaingoen funtzionamendua arautu ahal izan zuen. Izan ere, dekretu horretatik zenbait artikulu aipa daitezke, seigarrena eta zazpigarrena zehazki. Guri dagokigunaren arabera, lehenengo atalean hauxe esaten du seigarren artikuluak. Zazpigarren artikuluak adierazten ditu zeintzuk diren eskala bakoitzaren eginkizunak, eta horiek honela zehazten ditu. Bat, horiek esleituta dituzten ikuskapenak eta funtzioak gora behera,. Eskala bakoitzeko funtzionarioek oro har funtzio hauek izango dituzte. Eskala teknikoan antolakuntza, zuzendaritza, orientazioa, koordinazioa eta berrikuspena, eta hala badagokio zerbitzuak egikaritzea. B. Ikuskapen eskalan hauxe dagokie. Berehalako erantzukizun egikizunak dituzte zerbitzuak egikaritzeko eta planifikatzeko, eta C. Oinarrizko eskalan goi mailako buruek planifikatutako lanak edo eginkizunak bete beharko dituzte. Reglamento de organización y funcionamiento, el establecimiento de las funciones correspondientes Eginkizunak ezarri beharko dituzte, esan dudan bezala, eta horiek kategoria eta eskala desberdinak kontuan hartuta. Gauzak horrela, guretzat begi bistakoa da lanpostu batzuetan erantzukizuna berehalakoa bada eta zerbitzuak egikaritu eta planifikatu behar badituzte, ikuskapen eskalak eta ofizial eta subofizialek egin beharko dutela lan hori. Eta barne promozioko baliabideak ahalbidetu beharko dira horrela behar diren eginkizunak burutu ahal izateko. Horrela, orain arte gertatu den bezala, saihestuko dugu operazioko buru batek egin beharreko lana oinarrizko eskalako langile batek egitea. Hau da, lehen mailako agente batek egitea lan hori beste pertsona bati dagokionean. Eta oinarrizko eskalako funtzionarioek, hau da, agenteek egitea horiei ez dagokien lana. Izan ere, horrek dana desnaturalizatzen du eta guretzat ez da bidezkoa eta barne promozioa ekiditen du. Hori guztia tokiko udaltzaingoaren barruan. Horrez gain, poliziaren legearen xedapenak beteko ditugu. Hau da, ikuskapen eskalan sartuko dira subofizial eta ofizial guztiak eta horrela sarbidea merezimendu eta gaitasunaren printzipioaren arabera egingo da eta prestakuntza ikastaro bat egin beharko dute, baita praktika batzuk ere. Izan ere, gaur egun dagoen bezala ez da hori betetzen, ezta bermatzen ere. Laburbilduz, ez dugu bakarrik barne promozioa sustatzen funtzionarioentzat, hau da Getxoko tokiko udaltzaingoaren funtzionarioentzat, baizik eta horrez gain gaitasunik handiena duten pertsonei aukera ematen diegu euren merezimenduak erakutsi ahal izateko eta goi mailako eskala horietan sartu ahal izateko. Guk ez dugulako ulertzen zerbitzu buru batek, hau da organigraman dagoena eta goi mailako kategoria daukana, hierarkikoki gorago egotea. Izan ere, lehen mailako agenteak prestakuntza jasotzen du eta praktikak egiten ditu eta zerbitzu buruek ez dute hori egiten, ez dute prestakuntza hori jasotzen. Eskala edo kategoria promozionatu gabe eta operazio buruarekin gauza bera gertatuko litzateke. Izan ere, subofizialaren parekoa da, baina berak ez du prestakuntzarik jasotzen eta ez du praktikarik egiten aginte gaitasuna izateko. Horregatik guztiagatik uste dugu emendakina onartu behar dela. Izan ere, bakarrik horrela egokitu ahalko genuke hemengo, hau da, Getxoko tokiko udaltzaingoaren arautegia Euskadiko legera. Mila esker. Zuri, behin emendakina azaldua izan ondoren, eztabaidan sartuko ginateke eta gero emendakina bera bozkatua izango litzateke, beraz norbaitek hitza hartu nahi baldin badu hemendik, zuzenketaren inguruan hitz egiteko. Geltzi. Arrasti on berriro. Como he señalado anteriormente, hoy no planteamos más reforma del reglamento. Gaur, proposatzen duguna da 58/2015 dekretu horretara egokitzea Getxoko tokiko udaltzaingoaren arautegia. Izan ere, Euskadiko poliziaren legearen bosgarren aldaketara egokitu beharko dugu gero. Eta horrela, zazpigarren artikulua beteko dugu. Zazpigarren artikuluak, bigarren atalean irakurri egin den bezala, esaten du antolakuntza, arautegiak kategoria guztiak arautu behar dituela poliziaren barruan. Eta arautegiaren 25. artikuluan hori jasotzen da agentearentzat, lehen mailako agentearentzat, subofizialarentzat eta ofizialarentzat. Horiek baitira gaur egun poliziaren egitura osatzen duten kategoriak eta horiek primeran egokitzen dira 6.2 artikulura. Izan ere, horrek besteak beste C paragrafoan esaten du ofizial kategoria egon beharko dela. 15.000 baino, biztanle baino gehiagoko udalerrietan. Eta plantillan 20 langile baino gehiago dauden udalerri horietan. Beraz, esan dezakegu dekretuak esaten duen hori betetzen dugula. Izan ere, kontuan hartu behar dugu dekretuan jasotzen den bezala, Getxoko udaltzaingoak ezin duela eskala teknikorik eduki. Era berean, eta bestetik, esan beharra dago, dekretuaren 7. artikuluak ez duela xedatzen lanpostu bakoitzaren kategoria. Izan ere, bakarrik aurreikusten ditu zeintzuk dira eskala bakoitzari dagozkion eginkizunak. Eta nik uste dut, eta berriro errepikatzen dut, guk behar bezala betetzen dugula 7. artikulu hori, eta 25. artikulura egokitzen dugu. Era berean, 5. artikulu bat sartzeko proposatzen da. Eta esan beharra dago, kasu horretan ez dela 7. artikuluan eskatzen dena betetzen. Izan ere, asmoa desberdina da. Gehikuntza honekin daukazuen asmoa da beste polizia kategoria batzuk esleitzea beste lanpostu batzuei, eta lanpostu horiek existituko dira edo ez, baina hori ez da gure aldaketaren xedea. 19. artikuluak aurreikusten duen bezala, esaten du existitu ahalko dela. Hortaz, proposatutako idazketa ez da zuzena. Nahasten direlako lanpostuak kategoriekin. Ofizial eta subofizial kategoriak dira. Eta, beraz, horiek badaude erreserbatuta ikuskapen eskalan eta ofizial eta subofizial kategorietan. Eta ezin da bestela izan. Horregatik guztiagatik guk uste dugu proposatutako aldaketekin behar bezala betetzen dela dekretuaren 7. artikuluan aurreikusitakoa eta xedatutakoa. Eta horregatik bozkatuko dugu emendakin horren aurka. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Ba, arratsalde on. Dena den, oker ez banago, oraintxe ari gara emendakinaren inguruan. Bai. Bale, guk, labur esateko, gu printzipioz abstenitu egingo gara. Gure ustez emendakina ez dago txarto, baina emendakinak ez dio erantzuna ematen, guk udaltzaingoari eskatuko geniokeen prozesuari. Eta abstenituko gara emendakinan, ondoren, abstenituko garen bezalaxe. Azken finean, faltan botatzen dugulako benetako hausnarketa prozesua, eta hausnarketa prozesu horren emaitzak eman beharko liguke zein izango litzateken, organigrama, eta zentzu horretan, emendakinak ez du arazoa konpontzen, baizik eta partxe bat besterik ez dugu ikusten. Horregatik abstenituko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek emendakinaren inguruan. Paula Amieva. Bueno, por contestar. EH Bilduri erantzutearren, esan nahiko nuke gauza bat dela egitura arazo hori ez konpontzea eta beste gauza bat dela jarraitzea organigrama honekin. Izan ere, organigramak eta arautegiak ez du Euskadiko Euskal Autonomia Erkidegoko dekretu hori betetzen. Guk uste dugu egitura hobetu behar dela, hain zuzen ere, eginkizunak bai xedatuta dauden arren, ez dira kategoriak eta eskalak zehazten. Beraz, totum revolutum bat daukagu, ez dugu hori ulertzen eta ezin dira C bat bezala sailkatu guztiak. Hau da, agente bat ezin da gorago egon, bere buruarengandik gorago egon. Buruaren eginkizunak hauek dira, bale, ados, baina ez da arautegian islatzen. Gero, lanpostuen zerrendan ez dugulako oinarritzat hartzen hori, hain zuzen ere, gaur aipatzen ari den dekretu hori. Horrez gain, esan dugu adibidez. Arautegira jotzen badugu, 25. artikuluan, atal ofizialean Keltxek esan duen bezala, bai, ezartzen da lanpostua eta plaza. Hau da, plazak eta lanpostua daukana, hau da, subofiziala den pertsonak eginkizun hauek izango ditu, baina gero bakarrik ikusiko dugu zeintzuk diren bere ataza, bere eginkizunak. Ez dugu ikusiko zein den bere plaza, bere lanpostua. Beraz, erren dago hori, ez dago ondo zehaztuta. Beraz, ez dakigu zer behar duen bakoitzak horra heltzeko. Eta gure galdera oso argia da. Ez dago deskribatuta, esan bezala, ez dakigu zein da eduki behar duten plaza edo lanpostua hori lortzeko, eta guk uste dugu arautegiak hori islatu behar duela eta dekretuak hori eskatzen duela. Horregatik, dena, azaldutako guztiagatik eta gauzak ondo egiten ez direlako eta horrela arautegiak ez duelako behar bezala betetzen dekretu hori, gure emendakina. Proposatzen ez bada, barkatu, onartzen ez bada, arautegi horren aurka bozkatuko dugu. Eta guk uste dugu oso beharrezkoa dela eskalei buruz hitz egitea, kategoriei buruz hitz egitea, eta argi geratzea zeintzuk diren barruan geratuko diren kategoriak eta plazak, eta nola heltzen da plaza edo lanpostu bakoitzera. Gainera, txosten guztietan, hau da poliziaren tagak egindakoak, ez da esaten gure proposamena ilegala denik, edo zuzenbidearen aurkakoa denik, ez dugu ezer urratzen. Izan ere, dekretura jo dugu eta dekretu hori hartu da kontuan gaur aurkezten den aldaketa partzial hori egiteko. Beraz, hau da gure proposamena eta benetan tamalgarria da EH Bilduk abstentzioa bozkatzea, pentsatzen genuelako EH Bilduk alde bozkatuko zuela. Hau da, hausnarketaren alde egingo zuela, beti gaudelako aldaketen zain. Esker, Ibon Rodríguez. A ber, Paula, ederki ondo, osea, kontrakoa iruditu arren, ederki ondo ulertu dugu zuen emendakina, ederki ondo ulertu dugu erreglamentua, legea eta proposatzen den aldaketa. Baina proposatzen den aldaketan, zuen emendakinean adibidez ontzat ematen da hor ematen den organigrama. Ze egiten duzuen da parrafotxo bat gehitu. Eta hor ematen den organigrama ontzat ematen duzue, ze zuen emendakinean bertan agertzen da organigrama horrek adibidez, ez dio erantzuten erreglamenduan agertzen diren betebeharrei. Esate baterako. Orduan, zeuek esaten duzuena, ontzat ematen duzuela, zeuei interesatzen zaizue, oso ondo, guretzako hau ez doa inora. Hau ez doa inora. Hau da, egiten dan konponketa bat, legala izan daitekena edo, baina ez dio erantzuten benetako arazoari. Eta ez gara sartuko holako konponketetan. Zeuei interesatzen zaizue, oso ondo. Gu nahi duguna da benetako hausnarketa bat. Dena den, gogoratuko dizut, guk ez dugu erreglamendua aldatzeko proposamena egin. Erreglamendua aldatzeko proposamena han mailan egin dute nahi bauzu, baina nahi bauzu segitzen dugu honen inguruan eztabaidatzen, aber zein dan bakoitza dakan jarrera udaltzaingoaren inguruan, baina ulertu dugu zeuen proposamena eta ez gara sartuko bide horretatik, eta abstenituko gara ondorengo proposamenen abstenituko garen arrazoi berdinengatik. Beharrezko hausnarketa behar dalako, eta zeuek proposatutako parrafo hori gehitzeko ez dio horri erantzuten. Oso garbi dago. Eskerrik asko. Keltxe Eguren. Besterik gabe gustatuko litzaidake lehen esandakoa errepikatzea. Gaur osoko bilkuran aurkezten dugun proposamena da dekretu horretara egokitzea. Beraz, espedientean bertan agertzen den bezala, ezartzen dena da egiten den aldaketa horrekin betetzen dugula dekretua. Agian gukentzat ez da nahikoa, baina guk uste dugu ez dela horrela, errespetatzen dugu. Baina guretzat ez da horrela. Esan bezala, 6. eta 7. artikuluek ezartzen dutenaren arabera, hau da, egitura izaera handiena duten artikulu horiek ezartzen dutenaren arabera, guk hori betetzen dugu. Eta 7. artikuluak bigarren atalean hauxe esatzen du. Esleituta dauden guztiak gorabehera, eta polizia taldeen, polizia kidegoen egitura gorabehera, hauek izango dira kategoria eta eskala horien eginkizunak A, B eta C, eta bigarren paragrafoan esaten du honakoa. Udalerri edo udal bakoitzari dagokio aldaketa horiek egitea eta eginkizunak ezartzea. Hau da, kategoria bakoitzari dagozkion eginkizunak ezartzea. Eta guk 25. atalean artikuluan ezarrita ditugu eginkizun guztiak. Agian ez gaude ados, baina hori beste kontu bat da eta horren inguruko beste hausnarketa bat egin beharko litzateke, baina hori ez da gaurko kontua, ez da gaur egin beharreko hausnarketa. Esan bezala, geroago egin beharko dugu hausnarketa hori. Badakigulako, eta bitan esan dut jadanik, baietz, arautegian aldaketak egin behar dira, badakigu, eta aldaketa zehatzak egin behar dira horretan, eta organigrama aldatu beharko da etorkizunean, hain zuzen ere dagozkigun aldaketak eta doikuntzak egiteko, eta egingo den aldaketa hori, hau da, legean egingo den aldaketa horretara egokitzeko. Izan ere, aldaketa horren ondorioz berrikuspen bat egin beharko da, eta arautegia berrikusi, aldatu eta moldatu beharko da. Beraz, ordurako utziko dugu. Edo bestela esanda, gaurkoa ez da hori. Gaur nahi duguna da arautegia egokitzea. Hain zuzen ere, lehen aipatu dugun dekretu horretara egokitzea. Beraz, uste dugu emendakinak ez duela ezer berririk ekartzen aldaketa horretan eta horregatik egingo dugu aurka. Mila esker. Bai, azkenengo txanda, badaukazu aukera. Bai, eskerrik asko. Keltze, yo creo que Keltze, nik uste dut gobernu talde bezala, ez dakit EAJ bezala, baina zuek erabaki duzue ez dela momentua. Baina nik uste dut hori tokatzen zaigula orain, hausnartu behar dugu horren inguruan. Orain dela nahikotxo beharrezkoa da horren inguruan hausnartzea. Ez da guken kontua, baina sindikatuekin ere hitz egin dugu horren inguruan. Jakin nahi genuen zer uste zuten langileek. Ez genuen alderdi politiko bezala egin, soilik euren iritzia ezagutu nahi genuen udaltzaingoaren barruan, eta horregatik hitz egin dugu hori, haiekin. Eta hain zuzen ere horregatik gehienek ulertu dute eta babestu dute gaur aldaketa hau proposatzea, haiek hori eskatzen dutelako, hausnartzeko eskatzen digute, eta ezin gara betiko zain egon, beti egiten ditugu aldaketak poliziaren legean, baina ezin gara aldaketa horien zain egon betirako. Urtero gertatzen da gauza bera, urtero gaude zain, hau da lanpostuen zerrendaren aldaketaren zain eta arautegia ahaztearen zain. Izan ere, arautegia ez da derrigorrezkoa, ez da derrigorrezkoa udalean arautegia edukitzea, baina badaukagu, arautegi hori badago, nik uste dut bete beharko lukeela legeak ezarritakoa kategoriei, eskalei dagokienez eta lanpostuei dagokienez. Adibidez, Bilbon lanpostuen zerrendan oso argi adierazten da nola hel daiteken edo, eskura daitekeen lanpostu bakarra, eta hori zen lehen aipatzen nuena. Zein da eduki behar duzun plaza lanpostu horretara heltzeko, eta berriz ere esaten dut Bilboko lanpostuen zerrendan tokiko udaltzaingoaren arautegian oso argi islatzen da, eta Getxon ez daukagu hori. Lanpostuen zerrendan ez da zehazten hori, arautegia ez da argia eta gure ustez ez du betetzen legeak ezarritakoa. Mila esker. Emendakinaren inguruan bozketara pasatuko ginateke. Emendakinaren alde, guk Getxo, abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, emendakinaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan behera geratzen da emendakina, eta hasieratik, aurkeztutako proposamenaren inguruan nahi baldin baduzue eztabaidatzea, hauxe da momentua, norbaitek nahi baldin badu hitza hartu, bai, Ibon Rodríguez. Bai, labur, labur, gehiena lehen esan dudalako, baina, kontua da, egokitzapen formal bat izateko nahiko berandutxu ibiltzen dala gobernu taldea iruditzen zaigula. Hau da, 3 urte egon dira egokitzapen hau egiteko, legez hola araututa dagoelako, eta hau da egokitzapena egin zitekeen azken plenoa. Hurrengo plenoa, maiatzeko plenoa ja berandu ibiliko ginateke. Beraz, berandutxu eta lehen esan bezala aukera galdua. Aukera galdua, gure ustez, Getxoko udaltzaingoak behar duelako hausnarketa bat, benetan aztertzeko Getxoko herritarrak ze nolako udaltzain eredua behar duten, eredu horren arabera antolatuko genuke, geure ustez, organigrama eta funtzioak, eta eredu horren arabera ikusiko genuke ondoren nola arautu erreglamendura. Eta lehen ez dizut erantzun ez duelako merezi, ja, bete, bueltak eman, bata bestean atzetik, baina esan dugun bezala, hausnarketa nahi dugu. Eta hausnarketa ematen ez den bitartean, holako egokitzapenak edo holako emendakin, nolabaitzetako, ezer gutxi egin dezakete benetako eredu baten, hausnarketaren alde. Eta hori da eskatzen duguna. Getxoztarrek behar dugu, nahi dugun udaltzaingoaren inguruko hausnarketa bat. Askotan entzun izan diogu gobernu taldeko kide batzuei, arazotxo batzuk dauzela edo udaltzainek ez dutela hau edo bestea egin nahi. Gauza guzti horiek, argitu egin beharko lirateke, eta horren arabera antolatuko genuke udaltzaina. Baina eske gainera, esan bezala, zuen, erreglamenduan bertan agertzen dira 4 atal buru, edo 4 atalak dauz, 4 sekzio dauzela Getxoko udaltzainean. Organigraman bakarrik agertzen da sekzio buru bat ez dakigu sekzio burua norren gainean dagoen eta noren atzean dago. Eta guzti hori zeuen emendakinaren ez duzue konpondu, eta ez da konpontzen ez da ere udalak eman duen, proposamenarekin. Beraz, hausnarketa ematen danean, hausnarketa horretarako prest egongo gara, edozein momentuan, eta hausnarketa sakon bat emateko, eta horretan, laguntza guztia eskainiko diogu, bai guk taldeari, bai gobernu taldeari, bai denari. Baina bitartean partxea jartzeko eta ezer ez lortzeko, ba, ez gara bidean topatuko eta bakoitzak egin dezala bere ustean nahi duena. Zeuek sindikatuekin hitz egin duzuen bezalaxe, guk ere sindikatuekin hitz egin dugu eta sindikatuekin hitz egin arren eta arraroa iruditzen bazaizu ere guk gure jarrera dauzkagu eredu polizialaren inguruan eta hori da mantentzen duguna. Sindikatuak lagungarriak izan daitezke, baina gure jarrera dira. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bozketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos eta aurka, guk Getxo beraz onetsita geratzen da proposamena, eta hurrengo puntura pasatzen gara, ogasuna kontuak, ekonomia sustapena, giza baliabideak, hezkuntza, gazteria eta euskararen esparruan, 57. puntuan hain zuzen, 1025/2018 <clears throat> zenbakidun dekretuaren berri ematea, aurrekontuak gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi, idazkari jauna. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuen aldaketaren dekretu hau jakintzat ematea. 2025-2018 zenbakidun dekretua, 6.671,05 euroko zenbatekoarekin, kreditu gehigarria 2018 bat, hardware bat kultur etxeko ordutegia kontrolatzeko erabiltzen den fitxatzeko erlojurako. Hurrengo puntura pasatzen gara, 58. puntura, KE/2018/06 kreditua erantsi arazteko dekretuaren kontu ematea. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da, eransketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hau jakintzat ematea. 1124, 2018 zenbakidun dekretua, 48.791,89 euroko zenbatekoarekin. Inork ez baldin badu eskatzen, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 59. puntuan aurrekontuaren idaketak finantzatzeko asmoz, 2017ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2018ko denboraldian, gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantza iraunkortasunaren txostena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da, bat udaleko kontu-hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako apirilaren 10eko 6/2018 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2018an lehenengo hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2, 6/2018 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Honen berri ematen dugu bakarrik, ez da, Idazkari jauna? Bai. Hurrengo puntura pasatzen gara beraz, hirugarren, barkatu? Bai, artzazu. Santiago Sainz. Bai, eskerrik asko alkate jauna, arrasti on danoi. Bueno, según el informe de Inter... En este periodo se han, aldi honetan 6 tarte onartu dira. Guztira, 35.000 milioi euro zeuden horregatik, eskatzen dizut ogasuneko zinegotzia aurreko plenoan esan nizuen bezala, mesedez, jaitsi herritar guztien presio fiskala gogoratu ETEetaz, autonomoetaz, eta ez ahaztu berriz ere, 35.000 euro soberakin ditugu, badago tartea, ogasuneko zinegotziak gogoratu, mesedez, enpresa txikiak, ertainak, autonomoak, mesedez ez ahaztu horiek guztiak. Ignacio Uriarte. Bueno, arratsalde guztioi. Bueno, da brevemente porque Labur, labur esango dut, ez daukalako mami gehiago. Egia esan soberakina handiagoa da. Ahaztu egin zaizu esatea zein den. Ez, zuek orokorra aipatu duzu, baina 8 milioi gehiago geratzen dira hor. Guztira 43 milioi euro. Baina tratatutako kredituak inkorporatzen badituzu, oraindikan handiagoa da. Eta ia 30era iristen gara. Beraz, soberakin askea ez dira 43, baizik eta 11 inguru, gutxi gora behera ari naiz kontua ateratzen, mesedez, zure txandan hitz egingo duzu. 11 milioi horietatik aurreproiektuan Esaten da ze inbertsiotara bideratuko diren, ez da? Baina ia erabat bideratu dira, ia zenbateko osoa. Eta ez, presio fiskala ez da areagotu, ez da tasarik, ez da zergarik areagotu. Eta ez da hemen horrelakorik erabaki, ez daukat beste gauza handirik esateko horretaz gain, mila esker. Santiago Sainz? Cada año, Ignacio, tenemos un gran Urtero, Ignacio, badugu soberakin handi bat, eta urtero gauza bera eztabaidatzen dugu aurrekontuaren inguruan, ez? Beti esaten dizut zerga presioa jaisteko, etengabe esaten dizut, IBIarena ere hor izaten dugu. Gure proposamena askoz ere progresiboagoa zen, eta zuk ez zenuen nahi izan presio hori jaitsi. 35 milioi inguru ditugu eskuragarri. Nik uste dut ondo azaldu dudala, 43 milioi ditut. Ez dakit papera galdu dituzu, baina ondo begiratu. Besterik ez nuen esan nahi, eskerrik asko. Ignacio. Arratsalde on berriz. Buenas tardes, otra vez. Iruditzen zait ez dela lekua, ez dela unea elkarrizketa hau izateko, baina tira. Paperek oso ondo diote dena, ez gara galdu, 23.440.000 euro ditugu, hori da soberakin orokorra, baina eraginpekoak ez dago erabat bideratuta, ez dago konkretuki, esan da, afectado hitza erabiltzen da, baina ondo, inbertsioetan ondo izan behar dugu buruan hori zer da. Ia 30 milioi euro horiek inbertsioetara bideratu dira. Zati txiki bat erabiltzen da aurreko aurrekontuetako proiekturen bat bukatzeko, baina afektado horretan ez daukana xede konkretu bat, bilatzen zaio. Nik nahi nuen argitu zer zen soberakina hau, baina nahi baduzue berriz azalduko dut. Proposamenak hor daude, inbertsioetara bideratuko da, eta gehiena, proposamen gehienak pleno honetan, udaletxe honetan, erabaki ditugu. Eta ezin dugu gauza bera bi gauzetara, diru bera bi gauzetara bideratu. Hori dana hemen eztabaidatu dugu, hemen erabaki dugu zertan inbertituko dugun dirua. Orduan, kredito txertaketa horiek hitz egiten dira, ez da, plenoetan. Eta Excel orri batean jartzen dugu jasota xeheki zertan erabili diren. Eta ia erabat inbertsioetara bideratu da eta konprometituta dago. Eta konprometituta ez zegoena urte honetan zehar, erabakiko da. Eta aurreikusita dago baita ere, soberakin txiki txiki hori geratzen dena, zertara erabiliko den. Ez dakit zergatik, aipatzen duzun behin eta berriro presio fiskala, zerga presioa, baina aurten ez da aldatu, ez da ezer igo, zerga bat bera ere ez da igo. Orduan ez dakit zergatikan ekiten duzun, horrenbeste zergatikan errepikatzen duzun. Gertatu da, gertatu dena, hau da, izoztea, zergak izoztuta geratu dira, udal zergak. Eta hori izan da gertatu dena, nik uste dut argi dagoela, badakit zuk zure interbentzioan beste zerbait esan nahi duzula, baina ez da horrela, nik ez dut berriz hitz egingo horretaz. Mila esker. Zuri. Hurrengo puntura pasatzen gara beraz. Hirugarren puntura, hain zuzen, gehigarrizko kreditu ematea onesteko proposamena Getxoko udalaren diru laguntza izenduna Asociación Getxo Empresarial y Comercial, Getxo Enpresa eta Merkataritza elkartearentzat, Getxo Moda 2018 deritzan ekitaldia burutu ahal dezan. Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Bai, arratsalde on, labur-labur, hona ekartzen dugun puntu honen, Itxoin pixkat, idazkari jauna, igual lehenengo irakurri beharko zenuke zu proposamena, ezta? Bai. Hor. Bueno, proposamen hau dio. Onestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, zenbakia da 2018ko bigarrena, eta zenbatekoa dira 15.000 euro. Eta horrek jartzen da nora dago zuzenduta. Orain bai, Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Bai, alkate jauna, eskerrik asko. Bueno, lehen esan dudan moduan, apirilaren maiatzaren 4, hau da datorren astean, bitarteko astean, Getxoko modaren eta estilismoaren astearen 33. edizioa ospatuko da. Helburu nagusiak, gure udalerria modako erreferente bihurtzea Eta Getxoko modaren eta osagarrien sektoretako komertzioak nahiz estilismoko enpresak sustatzea dira. Bueno, aipatutako helburu hauekin, hona ekartzen dugun proposamen hau, hona ekartzen dugun proposamena, 15.000 euro gehiagorekin indartzea da, gogoratu, urtarrilan 50.000 onartu egin genituen, guztira 75.000 euro izango lirateke aurten ospatzen den Getxo modarako. Hori da gure proposamena. Mila esker. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk esan genuen urtearen hasieran, 2018erako nahi genuen izatea Getxoko merkataritzaren urtea, ez? Eta ildo horretatik, saiatu gara ahal dugun guztia egiten, laguntza emateko, ez da? Denda txikiei, dendei, eta saiatu, eta zergatxo batzuk ere jaistea lortu dugu, zaborrak eta alkantarillak, pizgarri izateko, ez, merkataritzarentzat. Baita ere proposatu dugu laguntza bat ematea inbertsioarentzat, alokairuentzat, jendea gure udalerrira etorri dadin inbertitzera, hori airean dugu, baina gu saiatuko gara, hori hemen ezartzen gura udalerrian, eta ondo funtzionatzen ari ziren dendei laguntzak eman dizkiegu ahal izan dugun laguntza guztiak. Algortako dendak, Getxo enpresas, laguntza handiak eman dizkiegu, eta orain Getxo moda datorrez, gure eskakizuna izan da orain dela urte asko bi egun ziren moda desfilea, gero krisiarekin egun bakarrean utzi da, eta gure ustez berriz ere tradizio horri heldu behar diogu, eta moda ekitaldi hau hain garrantzitsua den ekitaldi honi, berriz indartu behar dugu, ez? Ez, Getxotaz hitz egiten da leku guztietan, eta hori garrantzitsua da. Eta Getxoko moda, Getxoko ostalaritzak, hori danak ere onurak izango ditu. Proposamena oso bikaina da guretzat. Gustatzen zaigu bigarren moda egun horren ikuspegia ere partekatzea, eta guk bai, alde egingo dugu noski. Ibon Rodríguez. Ez dakigu zergaitik bat-batean Getxo modan igotzen dan diru laguntza. Jarrera hori leku guztietan ikusiko bagenu, herriarentzat garrantzitsuak izan diren ekitaldietan, uler genezake. Eta honekin ez dugu esaten Getxo modak egiten duena txarto dagoenik. Getxo modak egiten duena ondo dago eta ziur asko Getxo modak beharko du hau, eta igual, ziur asko gehiago beharko du. Baina, claro, galdera zein da gobernu taldearen irizpideak? Ze, egoko zaio diru laguntza, 97,5% batean, baita ere Getxo Fotori? Igoko zaio Zerifalarizi? Ze Zerifalarizek ere, eta Zerifalariz aipatzen dut, iaz, Zerifalariz eta Getxo modaren, diru laguntza izendunak, une berean aprobatu genituelako. Eta jakin badakigulako ere Zerifalarizek esaten duela gauza txukun egiteko askoz be diru gehiago beharko lukela. Eta ez da herritik joan beste herri batzuetara eskaintzak izan dituen arren, adibidez, oso getxoztarra dalako antolatzailea. Baina kontua da, zein da, udal gobernu taldearen irizpideak batzuei diru laguntzak igotzeko eta beste batzuei diru laguntzak ez igotzeko? Hori da galdera. Claro, eta gero zein ereduari erantzuten dion hau, ze oso garrantzitsua zen gure ikuspegitik ere, Getxoko ekonomiarentzat egiten zan artisautza azoka. Baina hori desagertu egin zan, dirurik ez zegoelako. Edo dirua egon arren artisautza azoka ez zalako sartzen gobernu taldearen lehentasunen artean. Aldiz, gobernu taldearen lehentasunen artean bai sartu egiten dala, era pribatuan bai enpresak edo bai herriko taldeak kasu honetan bezala antolatzen dituzten ekitaldiak diru laguntza ematea. Eta horrela era pribatuan antolatzen diren horretan eta hor bizitzen diren askotan estutasunak, ez dira izango udal gobernu taldearen ardura, baina udal gobernu taldearen ardura da eredua. Orduan, zergaitik igoera hau? Zergaitik hauei bai, ontzat ematen dugula, eta beste batzuei ez. Zein da irizpidea hemen gorantza egiteko eta beste batzuetan ez. Horregatik, printzipioz, abstenituko gara, Getxo modak behar duelako hau, baina eske beste batzuek ere behar dutelako. Orduan, irizpide koherente bat nahiko genuke. Inazio Uriarte. Arratsalde on berriz. Bueno, lo cierto es que Getxo Moda está Gauza da Getxo Modaren 33. edizioa izango dela. Ez da ekimen asko zifra horretara iristen, ondo finkatutako ekitaldia da, gainera lan egiten ari gara zabaldu dadin jarduera, edizio honetan gertatu den bezala, bermatzeko jardueren zabalpen horrek jarraituko duela gure xedearen ildoa, ez da? Azkenean sustatzea, ekonomia sustatzea, eta horregatik jo dugu egokitzat, puntualki babestea, diru gehiagorekin aurten, astebete irauten duen ekitaldi hau. Hau izan da arrazoietako bat, pasarela bai bi egunetara zabaldu da, baina azkenean beste jarduera batzuk ere badaude, beste ildoak, Getxo Moda eta Serifalariz, EH Bilduko, bozeramaileak esan duen bezala, diru laguntza nominatiboetara ateratzea erabaki zen, ondo zuzkituta dago, diru ondo ordainduta dago, eta orain ez dut xehatuko, beste pleno batzuetan egin dut, uste dut gutxienez behin edo bitan egin dudala aurten. Ez dago azalpen sakonagorik. Bai, nahi dugu apustu sendoagoa egin Getxo Modaren alde, eta Getxo enpresa ere badelako gure udalerriak duen elkarte zaharrenetako bat, ez? Eta horregatik pentsatu nahi izan dugu konfiantza handiagoa eman eta ikusi ea funtzionatzen duten jarduera horiek, eta ondo funtzionatzen badute, agian, antzeko diru laguntza bat emango genioke aurrerago, eta ez badute ondo funtzionatzen, ez genieke berrituko ez igoera hori. Susana Andrello, mesedez. Arratsalde on guztioi. Gure taldea Ibonek esandakoarekin erabat ados dago. Azken finean inork. Eta bide batez eskerrak eman naizkiot Andrede jaunari, ze ez digute eman informazio guztia, ez da ere zenbat egunera luzatu den, ez digute eman, ez da ere prentsan atera dena, pintxoen ibilbidea eta erakusleihoen ibilbidea, eta hori dana guk ez genekien, ez dakit benetan behar dugun erakustea hori, baina guk ez dugu ikusten informazio honekin, emandako informazio honekin, ez dugu ikusten, presazkoa denik, ez igoera hori guri gehiegizkoa iruditzen zaigu. 37,5% da, Ibonek esan duen bezala, gehiegizkoa iruditzen zaigu eta gu ere abstenitu egingo gara. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Yo Ni kontra egingo dut pixka bat. Guk bai pentsatzen dugu premiazkoa dela Getxoko dendak, babestea, ez da, ez? Ze ikusten dugu Algortatik, denda asko ari direla ixten, ez? Askok itxi dute, tamalgarria da, pena ematen du. Eta Getxo Moda ez da bakarrik moda desfile bat, askoz ez gehiago da, pintxo eta erakusleiho ibilbide horrek jendeari erakusten dio gure udalerria, ez? Beherapen fiskalaz hitz egin dugunean ere, ez? Eta zerga jaistea, saiatzeko dendak irekitzea hemen, ez? Guk egin ditugu proposamen asko ildo horregatik, baita ere dendak jartzeko laguntzak emateko. Zuek eta zuek esaten zenuten, hori da bakarrikan jendea erakartzeko, ba ez, Getxo Moda da hain zuzen hemen daudenak sendotzeko, ez? Saiatzeko modaren aitzakiarekin, jendea ekartzea Getxora, konsumitu dezatela gure dendetan, egon daitzezela gure udalerrian eta dirua hemen gastatu dezatela. Diru hau ez da horren beste, 15.000 euro dira, eta iruditzen zait tradizioz bi egun zirela Getxoko modan, erreferente da Euskal Herrian hemengo moda, eta oso garrantzitsua da. Jarri Getxo hau aste honetan mapan, eta oso garrantzitsua da. Gure udalerriko denden egoera kaotikoa da. Guretzat merkataritzaren urtea da, idea gehiago ekarri behar ditugu eta ekarriko ditugu, eta dendei ematen zaien guztia, ondo emandakoa da, ezta? Eta guk babestuko dugu. Eta guk proposatzen dugun guztiak ere nahiko dugu, gobernu taldeak babestea. Eskerrik asko. Andoio. Bueno, nosotros tampoco. Ez, egia esan ez nauzu konbentzitzen zure azalpenarekin, ze pasarela, Getxoko pasarela ez zaigu iruditzen irtenbide ideala, ez, denda horientzat. Eta gainera ez digute esan zenbat denda ari diran parte hartzen, ez? Getxo modan, ez dakigu zehazki ze inpakto duen, ez? Dendetan. Bai, badakigu ze inpakto duen, ze eragin duen alokairu prezioetan, ez da? Iruditzen zaigu hori askoz ere inpakto handiagoa duela, denden biziraupen horretan, ez da? Ez? Dendek aurrera ez egiteko. Zuk esan bezala, Eduardo, gero eta denda gehiago ari dira ixten hemen. Guk ere nahi ditugu dendak babestu, baina ez zaigu iruditzen ekimen honi 27,5eko igoera emanda bere aurrekontuetan, hau denik, konponbidea ez zaigu iruditzen. Beraz, gure abstentzioari helduko diogu. Ignacio Uriarte. Por cierto, 15.000 sobre 50. 50.000, 15.000, 50.000arekiko neri beste zifra bat ematen dite, baina hala ere. Ez dauka garrantzi gehiegirik. 2 minutu besterik ez ditut eta gainera iruditzen zait hemen nahi genuela babes osagarri bat ematea, Getxo Moda ekitaldiari, baina berriz ere dendei buruz ari gara, hitz egiten eta zenbat udal talde, zalantzatan ari dira, ez? Beste batzuk, zorionez, argi dugu hemengo dendak babestu behar ditugula. Hemen Getxoko dendak, ni, ez nago Alderdi Popularreko, bozeramaileak esan duenarekin ados, hemengo gure dendak, sendoa dira, garrantzitsua dira, konfiantza eman behar diegu, ez dut uste, pleno honetako inork hori zalantzan jarri behar duenik. Indarra dauka gure merkataritza sektoreak, familiarra da, feminizatua dago, kasu askotan pertsona bati edo biri ematen die lana, eta sakrifizio izugarria eskatzen du, ze pertsona batek edo bik ateratzen dute negozioa aurrera. Horregatikan nik, eskatzen dut mesedez, hemen gauden 25 pertsonek beti babestea dendak, hemengo dendak, ze guk, beti egin dugu familia denden aldeko apustua eta hori mantentzen dugu. Beste herri batzuetan marka handien penetrazioa askoz ere handiagoa da, gurean ez. Auzoko dendak dira, familia dendak, kalitate handikoak, funtzio oso garrantzitsua betetzen duenak, eta Getxo enpresa oso zaharra da. 100 kide inguru, 100 kide luze, dendak dira, kalitate handiko dendak, eta udal honek erabat babesten du beti. Neurri fiskalekin, diru laguntzekin, prestakuntzarekin, eraginkortasuna hobetuta, eta neurri gehiago ekarriko ditugu ildo horretatik. Eta espero dut taldeek, horrela epel geratzen direnak, dendei babesteko unean, ez? Ba, hitzez asko esaten dute, baina gero edo abstenitu egiten dira, edo kontran, bozkatzen dute, ez dakit, ez? Hitza egin asko, baina gero babestu ez, hemen erabaki behar dira gauzak, hemen erabakitzen da zer egin, ez da hitz egitea gauza bakarra, bozkatu egin behar da ere. Ibon Rodríguez. Iba a estar callado, pero es que no me dejas. Ba, isilik egiteko asmoa nuen, baina ez didazu uzten. Esaldi batean, esan duzu, bai, Getxoko dendak ona dira, baina ahaztu zaizu esatea Getxon geratzen direnak. Ze nik uste dut ez dela politika, babes politikak ez direla ona gobernutik, gero eta lonja gehiago daude hutsik, eta zu Algortan bizi zea, Areetatik joan zaitezke, baina horrela, esango zeniake ze lonja dituzun zure inguruan, ez? Erdialdean. Hemen, dendak babestea ez da P N V-tik edo P P-tik egiten diren politikak babestea, ze merkataritza politika horiek ez dira zoragarriak. Esaten duzue ahoa beteta, ez, hemen ez da egoela merkatal salgune handirik, baina hemen inguruan badaude. Eta ez duzute, ahal izan duzuenean, bozkatu adibidez Berangokoan ez duzute kontra egin. Orduan ez hain halako harropuzkeriarekin jokatu. Beti ari zarete esaten zenbat egiten duzuen denden alde. Baina 2016an egin genuen errolda bat, lonja hutsei buruz, esan genuen egingo zela, nun dago errolda hori? Digitalizazioaren proiektua babestu duzue, datuak emango zenizkigutela esan duzue, eta nun? Zenbat denda, nun daude datu guzti horiek, nun dago egiten duzuena? Orduan, esaten duzuena zein, esaten duzuenean ze ona den dendak babestea, esan egia. Ez, esaten duzue izioa ikutu duzuela eta ez. Ari zarete gezurretan. Izoztu duzun gauza bakarra izan da izioa eskatzeagatiko tasa eta ez izioa bera. Orduan, mesedez ez eman leziorik hemen eta bakoitzak eman dezala hemen proposamena. Ez? Eta nahikoa da ez esan zuen, dendak babesteko zuen modua dela modu bakarra, ze badaude. Guk erabaki genuen mahai bat osatu behar zela merkataritzaren inguruan zer egin erabakitzeko. Baina uste dut zuk gaizki interpretatu zenuetela. Nik uste dut errespetuagatik bakarrik bete beharko zenituzkeela udalbatza honetako erabakiak. Eta orduan mesedez ez etorri guri lezioekin. Bozketara pasatzen gara, beraz. Pasamos a votación. Proposamenaren alde. Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak. Guk Getxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara. Hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruan 71garren puntua, hain zuzen Getxoko hiri antolamentuko plan orokorraren 7.1.13 artikuluaren aldarazpen zehatza hasiera batean onesteko proposamena zabaiaren koefizientea zenbatzeko moduari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, hasiera batean onetsiko da Getxoko hiri antolaketako plan orokorraren hirigintza arauen 7.1.13 artikulua, udal zerbitzu teknikoaren idazkuntzaren arabera. Espedientean ingurumen ebaluazio estrategiko sinpletuko prozedurari hasiera eman dion ingurumen ebaluazio estrategikoaren azterlan egokia ageri da. Aldaketak artikuluaren hirugarren paragrafoan du eragina. Lerro hau erantzen zaio. Eskoletako patio estalien azalerak ere ez dira kontuan izango. Jarraieran agertzen da nola geratuko litzateke artikulu hau aldaketa ostean. Bigarrena, erabaki hau eta bere jatorrizko espedientea jendaurrean erakusteko nahitaezko tramitea beteko da Bizkaiko aldizkari ofizialean eta lurraldean gehien irakurtzen diren egunkarietako bitan argitaratuz, azken argitaralditik hilabeteko epean. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena emango zaio erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Gogoratzen da, akordioa aurrera ateratzeko 13 boto aldekoak behar dituela. Joseba Arregi. Bien, arratsalde on. Bueno, la propuesta Gaur hona proposamen bat ekartzen dugu hasiera batean onesteko eta begi bistakoa da eskolako patioak erabiltzen direla klimaren arabera eta estalita ez badaude ezin dira erabili askotan. Beraz, gure helburua da eskolek estalitako patioak izatea eta horrela eskolako haurrek horiek erabili ahal izatea. Horregatik, orain dela hilabete batzuk, ikastetxeek eskatu digute patioak estaltzeko. Eta hirigintza parametro batek, hau da, sabai koefizienteak hori ez mugatzea. Eta idazkariak esan duen bezala, proposamenean jasotzen da 7.1.13 artikuluan, plan orokorrean esan bezala, patio eskolen azalerak ez zenbatzea. Izan ere, horrekin demanda hori asetuko genuke eta horrela ikastetxe publiko eta pribatuen ekipamendua hobetuko genuke eta estaltzeko aukera emango genieke. Modu totalean edo partzialki. Eta besterik gabe hori da gure proposamena. Iñaki Gamero tiene la palabra. Eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi Popularrak alde bozkatuko du. Gure ustez, bidezkoa da, Behar hori asetzea, izan ere, ikastetxe askok behar hori daukate, hau da, patioak estali behar dituzte. Eta guretzat justifikatuta dago eraikigarritasun bezala ez zenbatzea, bestela gaitasun asko galduko luketelako. Eta hori da plan orokorraren arauetako puntu bat, eta badakigu plana zaharkituta dagoela, baina babestuko dugu aldaketa hori nahi dugu zehazki, guk ikastetxe batzuk bisitatu ditugu, adibidez astelehenean egon ginen ikastetxe batean, eta ikusi genuen beharra agerikoa dela. Beraz, argi eta garbi bozkatuko dugu horren alde. Horrez gain, esan nahi dugu zaharkituta dagoela eta horrez gain beharrezkoa izango litzateke eta hirigintza batzordean puntu hori jorratu genuenean proposatu genuen artikuluak berrikusteko. Hau da, 7.1 atala berrikusi beharko genuke. Orain aldatzen ari garena ere berrikusi beharko da terrazei dagokienez. Hau da, pisuen terrazei dagokienez 100%ean zenbatzen direlako eta guk uste dugu hori ere berrikusi beharko litzatekeela eta gu prest gaude. Gainerako artikuluak, hau da, bai, koefizientea aztertzen duten horiek aldatzeko eta berrikusteko, ez dakit hori planeamendua berrikusteko batzordean, bilera batean edo hirigintza batzordean egin dezakegun, baina egitea gustatuko litzaiguke. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Gabilondok aurreko egunetan esan digu, kazetariak esan digu, estatuan gizarte zorroa asko lapurtu egin dela eta hori dohaintzekin lapurtu egin dela. Izan ere, itundutako eskoletan tasa hori igo da eta publikoan tasa hori baxuagoa da. Epe berarekin alderatuta. Gure udalerrian, adibidez, eskolen mantentzean partxeak baino ez ditugu jartzen eta ematen du ez dela gure erantzukizuna hezkuntza publikoa babestea. Eta neurri horri dagokionez ez dakigu zein izango den horren eragina. Getxon dauden itundutako 5 ikastetxeetan, ez da zein izango den horien aprobetxamendu maila ere. Beraz, guken ustez, lurzorua askatuko dugu itundutako ikastetxeentzat eta mesede bat egingo diegu, baina guk kalitatezko hezkuntza publikoaren alde gaude. Beraz, neurri honen aurka egingo dugu. Mila esker. Asko, beste norbaitek? Bai, Nerea Ijarrubia, zurea hitza. Bai, kaixo, arrasti on guztioi. Bueno, ulertzen dugu EH Bildutik, urtean danaren ostean, 2003an egin ziren gaur egun indarrean dagoen APOaren azken aldaketak, bertan zehazten diren parametroak, neurriak zaharkituak geratu direla. Horregatik, arrazoi horregatik urteak daramatzagu modu batean zein bestean, APOaren berrikusketaren aurrerapena eskatzen, azkartzea eskatzen. Baina bitartean, 15 urte baino gehiagoren ostean, APOak indarrean jarraitzen du, eta etengabe agerian geratzen den bezala behar handia dago APOa behingoz berrikusteko. Badakigu esleipena hor dagoela, baina halan dabe ezin ditugu erantzukizunei eta ardurei muzin egin. Hori egin izan balitz, ez geundeke aldaketa partzial honen inguruan hitz egiten, ze dagoeneko, APO berrian egongo litzateke neurri hau txertatuta. Bitartean, jarraitzen dugu udalbatzaz udalbatza arazoa partxez janzten. Bai, hemen argi geratzen da arazoa ez dela aldaketa partzialen bidez konponduko, arazoari aurre egiteko behingoz Getxok APO berria izatea da. Arazoari irtenbidea emateko aukera bakarra, noski herritarren parte hartzearekin sortuko den APO bat, egun herritarrok dauzkagun arazoei erantzungo dien APOa sortuz. Noski ere, berdigunen defizitari erantzungo dion, APOa, etxebizitza arazoari erantzungo dion plana, mugikortasun jasangarria bultzatuko duen APOa, eta getxoztarron identitate kultural historikoak ere errespetatuko dituena. Oraingoan eta aldaketa partzial honen aurrean abstenitu egingo gara, ez ditugulako hezkuntza zentroak kaltetu nahi. Baina lasai asko ere ezezkoa bozka genezakeen, izan ere gogoratu behar dugu, APOa indarrean, nahiz eta kadukatuta egon jarraitzearen erantzukizun bakarra udal gobernuarena dela, E J-arena dela. Etxerako lanak aspaldi ohe azpian ezkutatu zenituzten eta jada herritarrak kasu honetan hezkuntza zentroak horiek erreklamatzen dabiltza. Mila esker, beste norbaitek? Joseba Arregi. Lehenik eta behin, Alderdi Popularrari iradokizuna jasoko dugula esan nahiko genioke. Bai koefizienteari dagokionez, uste dugu bai berrikusi beharko dela eraikinen diseinuan ere eragina duelako. Hortaz, bai, iradokizuna jasotzen dugu eta eskerrik asko babesteagatik. Izan ere, babesagatik, aldaketa onetsiko da. Izan ere, abstentzioa hirigintzan ez da, berdin digu abstentzioa edo ez. Ikuspuntu horretatik guretzat berbera da. Eta gauza bera izango da ikastetxeentzat. Abstentzioa edo ez, gauza bera da. Horren arabera, estali edo estaliko dituzte edo ez. Susana, ez dakit, estatuko datuak dira, bale ados, zorte ona daukate, edo zelako zorte txarra, agian guk gara zorte ona daukagunak. Guk gara zorionekoak. Gauza asko nahasten dituzue hirigintzaren esparruan, ematen du airean konponduko dituzuela arazoak. 3 urte eman dituzue hemen eta hirigintzari dagokionez ez duzue proposamenik egin, ez duzue konponbiderik proposatu, baina oraindik daukazue denbora hori hobetzeko proposamenak egiteko. Bai, Nerea, zaharra da gure APO, baina APOa ez da E A Jaren kontua, Eusko Jaurlaritzaren kontua, baizik eta osoko bilkuraren kontua, zuen iritzia erakutsi behar duzue, eta beti esaten dut gauza bera, osoko bilkuraren afera da. Eta gukena da, Alderdi Popularrena, sozialistena da, E A Jarena, hau da, denona da kontu hori, eta guk esan behar dugu zein den etorkizunera begira nahi dugun hiria, eta bitartean konpondu behar ditugu eguneroko arazoak. Ya está. Beti bezala. Ematen du ohikoa dela gauza bera entzutea. Hau da, Joseba Arregik beti esaten du gauza bera guken inguruan. Ez dakit osoko bilkurak edo zinegotziek oro har ikusi duten Durangon gertatu dena. Durangoko ikastola batek plan bat egin zuen patioa aldatzeko eta erreforma bat egin du. Eta erreforma hori egin du genero ikuspegia hobetuz eta kontuan hartuz, eta horrela pistak aldatu ditu. Futbolera, saskibaloira jolasteko pistak lorategi bihurtu ditu, eta horrela umeek horretaz gozatuko dute, txirristak daude bertan, eta denetarik dago bertan, eta hori Durangoko udalarekin hitzarmen bat sinatuz egin da. Eta itundutako ikastetxe bat da, baina herritarrek hori baliatu ahalko dute. Ez dakit Getxon hori gertatuko den, edo norbaiti hori bururatuko ote zaion. Bai, ez dugu nahi estaltzea. Bai, ez zaigu ondo iruditzen, uste dugu begirada oso oso hurbil jartzen dugula. Ez dugula harago pentsatzen. Izan ere, Getxoko itundutako zentroek ez dute ezer ematen horren truke. Hau da, ezin gara gune horietara sartu eta horietaz gozatu. Beraz, udalak horien alde eta besteen alde egin beharko luke. Beraz, ez dakit zeintzuk diren proposamen horiek. Zeintzuk diren gobernu taldeak aldaketa honekin proposatzen dituen konponbide zoragarri horiek, ez dakit zeintzuk diren, niretzat oso oso eskasa da. Rubia. Bai, eskerrik asko berriro ere. Josebak dio, udalbatza honen erantzukizuna ere badala eta noski, baina udalbatza honek momentuz ez dauka eskumenik, ez dauka aukerarik berrikusketa edo ez du izan, behintzat berrikusketa hau esleitzeko aukerarik izan, ez du aukerarik izan berrikuspena azkartzeko ere ez, ez du izan aukera beste hainbat erabaki hartzeko APOaren inguruan. Eta noski, argi dago APOaren berrikuspena gertatzen den bitartean guztion posizionamendua eta planteamendu eta proposamen zehatzak beharrezkoak izango direla. Baina ezin duzuena ukatu da zuek ari zaretela kudeatzen eta zuek ari zaretela, APOa edo utzi duzuela APOa urteetan zehar berrikusi barik. Beraz, bakoitzak bere erantzukizunak dauzka eta kasu honetan zuei dagozkizue behintzat APOaren aferari dagozkionak. Beste norbaitek? Josef Holanda? No, simplemente por recordar. Besterik gabe gauza bat gogoratu nahiko nuke. Azkenengo hirigintza batzordean pertsona bakar batek aipatu zuen gai hori eta nik egin nituen galdera horiek. Nik egin nituen galdera horiek aldaketari buruz. Ez dira ikastetxeen estalitako Espazioak zenbatzen. Ez dakit APOaren aldaketa bat den La Madre del Divino Pastor ikastetxearen alde egiteko eta erantzuna oso argia izan zen. Ez. Ni eskola publikoaren alde nago, noski, eta hitzarmenak hobetu edo murriz daitezke, baina kasu honetan, ez dakit ondo ulertu dudan, baina Susanak esan duen bezala, eta horri dagokionez, ikasleak banatzeari edo diru laguntzak emateari dagokienez, hau da, itundutako ikastetxeei eta ikastetxe publikoei diru laguntzak emateari dagokionez, bertan argitzen da gure jarrera. Hau da, guk horretan defendatzen dugu eskola publikoa, baina ezin dugu osoko bilkura honetan debekatu, ezin diegu ikastetxe horiei debekatu estalitako azalera horiek zenbatzea horrela zeharka eskola publikoa defendatzeko. Eta nik ulertu du ematen duela aldaketa honekin, aldaketa zehatz honekin, nolabait mesede egiten diogula itundutako zentro horiei, eta ez da hori gertatzen, ez da hori kontua. Izan ere, tratu bera daukate pribatuek eta publikoek. Agian zalantzagarria da, baina hirigintzaren ikuspuntutik ezin ditugu konparazio horiek egin. Ezin ditugu diru laguntzak edo hitzarmenak konparatu ikastetxe publiko eta pribatuen artean. Izan ere, beste eztabaida bat da hori. Eta hau hirigintza kontu bat da, zenbatzen dira edo ez. Ezin dute esan, bai, Getxo, Iruri, ez, bale, horiei ez diegu zenbatuko, eta hauei, Madre del Divino Pastor, eta bar, horrelako ikastetxe pribatuei, erlijiosoak ez diren zentroei, bai, zenbatuko zaizkiola. Nik uste dut hau ez dela momentua edo foroa eskola publikoari, euskal eskola publikoari buruz hitz egiteko. Txanda. Por explicar un poco, ¿no? Que es que Gustatuko litzaidake azaltzea aldaketa bat egiten ari garela eta horrek ez daukala eraginik eskola guztiengan. Ez dakit zein izango den bakoitzak egingo duen aprobetxamendua. Eta esan duguna, itundutako ikastetxe horietatik herritar bezala ez diegu ezer eskatzen. Hau da, besterik gabe, neurri hori ezartzen da eta hori aldatuko da. Kasu zehatz honetan Madre del Divino Pastor ikastetxean egingo da, estalketa hori, estaldura hori, hori delako aukera bakarra, baina hori kasu isolatu bat da, eta beste kasu batzuetan ez dakigu zein izango den aprobetxamendu maila. Beraz, eta hala eta guztiz ere, udal bezala ez gara gai lankidetzarik ituntzeko eta espazio horiek aprobetxatzeko, hau da, herritar guztiek baliatu ahal izateko guretzat neurri hori interesgarria izango litzateke Durangon egin den bezala. Mila esker. Joseba Arregi. Por aclarar. Argitzearren. Arazoa sortzen da itundutako zentroekin kasu honetan eta hirigintza tratamendua berbera da zentro guztientzat. Hau da, APOA sortu zen ikastetxe gehienak eraiki baino lehen. Beraz, horiek dauden espazioetan eraikigarritasun baldintzak desberdinak dira. Beraz, ez da ulertzen, ezin dut ulertu esaten duzuena. Gauza batek ez dauka zerikusirik bestearekin. Nork balia dezake aldaketa hori? Ba, eraikigarritasuna agortuta daukaten zentroek eta estali behar dituztenek, pribatuak edo publikoak izan, ez dauka zerikusirik. Hori da arrazoia, eta Txefok esan duen bezala, parekatzea, hau da, Euskadiko sistema, hezkuntza sistema parekatzea, hori publikoa edo pribatua izan. Bozketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos aurka, guk ongetxo. Beraz, onetsita geratzen da proposamena eta mozio eta interpelazioen esparruan sartuz, 72. puntuan PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa daukagu, Portu Zaharra Arrigunaga kostako paseoari buruzkoa. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Paseo costero. Eskerrik asko alkate jauna. PP alderdiko udal taldeak Portu Zaharra Arrigunaga kostako paseoari buruzkoa. Getxoko kostaldea dudarik gabe gure udalerriko lekurik ederrenetako eta bisitatuenetako bat da. Gaur egun pasealeku bikain bat daukagu kostaldean zehar. Arrigunagako hondartzatik Sopelako mugaraino doana eta handik Uribe kostan zehar jarraitzen duena. Kostaldeko pasealekua ordea aurkako noranzkoan Arrigunako hondartzan eteten da. Ez dagoelako konexiorik kostaldean zehar hondartza horren eta Portu Zaharraren artean. Gure ustez oso erakargarria eta interesgarria litzateke kostaldean zehar konexio bat egitea, Portu Zaharreko zabalgunearen amaieraren eta Arrigunagako hondartzaren artean. Horrela, kostaldeko konexioa erabatekoa izango litzateke. Oinezko konexio bat edo are bizikleta bidezkoa ere kostaldean zehar oso onuragarria litzateke pasean doan jendearentzat. Ikuspegi zoragarria eskainiko luke eta paisaia aldetik balio handia izango luke. Kostako herri gutxi batzuk bisitatu baino ez dugu egin behar, kostaldea aprobetxatuz espazioak konektatzeko erabili ahal diren aukerak ezagutzeko. Gure ustez nahikoa da hegalean eta paisaian integratutako pasarela bat ipintzea. Horregatik guztiagatik eta balizko konexio honek seguruenik piztuko lukeen interesa aurreikusita, uste dugu aurretiazko azterketa eta proiektuaren bideragarritasunari buruzko azterketa egin behar direla, konexioa behar den moduan egin ahal izateko. Horregatik guztiagatik, Alderdi Popularrak ere erabaki proposamen hau egiten du. Lehenengoa, Getxoko udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio beharrezkoak diren aurretiazko azterlanak kontrata ditzala Portu Zaharraren eta Arrigunagako hondartzaren artean konexio bat egiteko kostaldean zehar. Bigarrena, mozio honen berri eman dadila udalaren komunikabideetan. Eskerrik asko, beste norbaitek? Santiago Sainz. Buenas tardes a todos de nuevo. Arratsalde on guztioi. Gustatuko litzaidake esatea proposamena ikusi dugunean, infografiak ikusi ditugunean, esan genezakeela. Bai, polita ematen du, baina gero errealitatera bagoaz, pentsa dezakegu populismoa besterik ez dela. Dana herriaren alde, baina herriarekin parte hartu gabe. Eta hori esaten dut jendeak bere iritzia eman duelako sare sozialetan. Adibidez, Facebooken 8 iruzkin daude. Getxoko 8 herritarrek aurka daudela esan dute eta Twitterren eta beste sare sozialetan ere hori adierazi egin dute. Horrez gain, beste garai batzuetako obrak dira. Egia da, horren inguruan, 50eko hamarkadan, boom turistikoa gertatu zela Espainian eta horrela gertatu zela kostaldearen narriadura eta zenbait lege sustatu zirela orduan eta horien eragina izan zela behar turistikoen esku jartzea kostalde baliabide guztiak. Izan ere, alde batera utzi zituzten ingurumen exigentzia guztiak eta eraikuntza exigentzia guztiak. Gero, zorionez, demokrazia heldu zen eta konstituzioa heldu zen 1978an eta ezarri zen jabari publikoko esparruak direla kostaldea, hondartzak eta lurralde itsasoa. Zehazki, gaur egungo era judizialean ezartzen da jabari publikoaren gainean egin nahi den hori ez dela bidezkoa eta guk paisaia errespetatu behar dugula, baita ingurumena ere eta horren ezaugarriak errespetatu. Izan ere, espazio honen naturan edo izaeran ez dago pasealekua izatea. Horrenbestez ez genuke naturaren edo jabari publikoaren baliabideen erabilera zentzuduna egingo. Izan ere, paisaia errespetatu behar da zentzu horretan eta zentzu horretan Getxoko kostaldearen osotasuna narriatuko genuke. Getxoko kostaldea, aipatu dudan bezala, ingurumenari dagokionez ahula edo sentibera den gunea den, eta ez da zaz bezala jasotzen da legean araudiari dagokionez, eta horrek esaten du ezaugarri bereziak dituela eta ingurumen balio nabarmenak dituela eta horiek ahulak direla eta hobeto edo gehiago narria daitezkeela zenbait jarduera burutzen badira bertan. Izan ere, kontzeptu horren barruan, hau da, zaz kontzeptuaren barruan sartu behar da itsas lurreko jabari publikoa eta tokiko arautegia kontuan hartuta, APOA berrikusten badugu edo aztertzen badugu, ikus dezakegu gune hori babes zorrotzeko gune bat dela eta hirugarren artikuluan azaltzen da, eta orain aterako dut artikulu hori, honela sailkatuta agertzen dela bertan, eta hori ikus dezakegu planoetan, hau da, APOA aipatzen duten planoetan, eta horiek webgunean daude eskegita, eta hori da gunea, oso txikia da, ez da ikusten, handia baneuka, baina ez dut ekarri. Horrez gain, Kontserbazio aktiboko gunea izango litzateke Arrigunagako hondartza eta hori ere badago hemen jasota eta araudiak, hau da tokiko araudiak hori babesten du. Horrez gain, Según esta misma normativa, el plan araudi honen arabera, arau berak esaten du, oro har babestutako urbanizagarria ez den lurzoruan debekatuta daudela, eraikinak. Eta orain itsas eremu batez ari gara. Beraz, itsas lurreko jabari publiko horretan ezin dira baimendu jarduketak, baldin eta jarduketa horiek egungo egoera larriatzen edo aldatzen badute. Izan ere, obra txikiak bakarrik egin daitezke. Adibidez, gaur egun existitzen diren pasealekuak mantendu daitezke edo kontserbatu daitezke. Hau da, APOak ezartzen dituen obra txikiak baino ezin dira egin. Beraz, orain eskatzen dena obra handi bat da eta ez dator bat eta ez du betetzen tokiko araudia ere ez. Horrez gain, kontuan hartu behar da, lurralde planaren arabera, hau da, EAEko kostaldea babesteko araudian ezartzen dela balio handiko, hau da, kontserbaziorako balio handiko unitateak direla hauek, amildegiak eta 60 gradu baino gehiagoko inklinazioa duten guneak kostaldean baldin badaude. Beraz, babes zorrotzeko guneak dira. Eta Galeako Digamos una remisión a la normativa local. Y según ese plan territorial sectorial. Amildegiak ditugu bertan, La Galean. Beraz, hori ez litzateke onargarria izango. Jarduketa hori ez litzateke onargarria izango. Eta Getxoko gune horretan babes maila ere nabarmena da. Zehazki horiz dagoena. Hortaz, beti ere ingurumena eta biodibertsitatea defendatze aldera, Ciudadanos ingurumenaren alde dagoen alderdi bezala aurka bozkatuko du. Espero dut alderdi popularrak hori kontuan hartzea, izan ere nik uste dut ignorantziak ez duela ezertarako balio eta ematen du alderdi popularrak ez daukala ideiarik horren inguruan. Beraz, proposatzen diet mozioa bertan behera uzteko. Mila esker. Eskerrik asko zuri. Eskakizun bat beti egiten dudan moduan, utzi guzue mesedez edo utzi mesedez bozeramaileari, dagokion bozeramaileari bere hitzaldia botatzea inor gelditu barik. Bakoitzak badauka eskubidea hitz egiteko lasai eta inor diskurtso horretan sartu barik. Beraz, denoi eskatuko nieke pixkatu errespetu hori, bestela, bueno, beti bezala. Por si no se me ha entendido, estoy diciendo que por favor no se interrumpa al portavoz que está trasladando. Mesedez, ez eten bozeramailearen hitzaldia. Bakoitzak bere espazioa eta denbora ditu eta hori errespetatu beharko genuke. Eta hitz egin nahi badugu, hitza eska dezakegu. Tek hitza, bai, Kike Prada. Eskerrik asko. Perdón. Gai honi dagokionez, argi dago ezin ditugula datu batzuk ezkutatu. Mahaiaren gainean jarri dizkigulako Santik, gauzak horrelakoak dira. Baina hortik harago, eta babesatik harago, bai egia da babestu behar direla gune horiek, baina hortik harago esan nahiko genuke badakigula Honelako proiektu bat askorentzat interesgarria izango dela, erakargarria izango dela, baina guretzat askoz interesgarriagoa da eta garrantzitsuagoa da hori kontserbatzea. Izan ere, gizakiok eragin handia daukagu kostaldean, Getxoko kostaldean, Lamiakotik eta Errotatik urrunago badakigu zein den gure eragina. Izan ere, 400 metro daude hor eta horiek dira kalterik gabe dauden bakarrak esan genezake. Eta guk Getxon argi eta garbi defendatzen dugu kostaldeko pasealeku hori, bertan egin behar dena, Generatsu usategi tartean dagoena izan behar dela. Eta hori hobetzearen alde egiten dugu eta mezu hori indartu nahi dugu. Hau da, hori eskuragarria egin behar dugu, irisgarria egin behar dugu. Gauza bat esan du mozioan Alderdi Popularrak, Eduardo gauza bat aipatu du mozioan, eta esan du ez dagoela konexiorik hondartzaren eta Portu Zaharraren artean. Eta beste puntu batzuk aipatu dituzu, Sopela, Uribe Kosta, guk uste dugu Pasealekuak egon behar direla itsaslabarraren gainean, eta dakigunaren arabera, Aizkorri, La Galea, Sopela Barrika, pasealeku horiek amildegiaren, hau da, itsaslabarraren gainean daude, usategiren kasuan bezalaxe, eta pasarela bat jartzea bertan, guretzat gauza desberdin bat da. Berriz ere esan nahi dugu, baldintza asko daude horretan, ezaugarri asko kontuan hartu behar dira, ingurumen ezaugarriak, teknikoak ere badaude, eta arriskuak ere badaude, eta paisaiari dagokionez ere, gauza batzuk ere kontuan hartu behar dira, eta paisaia azterlan bat egin behar da, eta Getxon paisaiaren inguruko azterlan bat egin zen, eta puntu batzuk oso garrantzitsuak dira, eta hemen laburbiltzen dira. Itsaslabarrek baldintza bereziak dituzte eta bizi baldintza bereziak dituzte eta oso ahulak dira eta narria daitezke erraztasunez ekosistema horietan berreskuratzeko gaitasun txikia dago eta berriz ere esan nahi dut tarte horretan altxor bat daukagula guk. Santik esan duen bezala, babes bereziko, babes zorrotz bereziko guneak dira La Galeatik edo Punta Galeatik igogailur arte dauden tarteak. Normalean bertatik paseatzen dugunok ikus dezakegu zerbait bitxia dela eta babestu behar dugula. Kantarepeko gunea guretzat oso bitxia da eta horretaz gozatu behar dugu. La Galean bezalaxe, Aizkorrin bezalaxe. Orain dela urte batzuk, kormoranen kolonia bat bizi da bertan eta babes araubide berezia daukate horiek. Eta atzo bertan zeuden. Ez daukate gizakien presiorik eta itsaslabarrean bizi dira. Beraz, guk uste dugu herri eredua hori izan beharko litzatekeela. Hau da, ez dugula pasealeku bat egin behar hor. Punta Galean ere bat egin genezake, La Galea, La Salvaje hondartzarekin lotu, bai, denok nahi dugu Himalaiara heldu motorrarekin, baina hori ezinezkoa da. Beraz, guk nahi duguna da bide horiek sustatzea, hau da, itsaslabarraren gaineko bideak sustatzea. Eta guk uste dugu bertan jardun behar dugula, eta guk uste dugu altxor hori babestu behar dugula, 400 metro horiek babestu behar ditugula, eta kolonia hori babestu behar dugula. Izan ere, paisaia azterlanean ere aipatzen da espazio horietan hegaztiak egoten direla, eta nik uste dut ingurumen teknikariek hori kontuan hartuko dutela. Bai, guk noski errespetatzen dugu Alderdi Popularraren proposamena, baina ez gaude horren alde. Guk zonalde hori kontserbatu nahi dugu, hori indartu nahi dugu, sustatu nahi dugu, eta ezagutzera eman, eta itsaslabarraren gaineko pasealekuak sustatu. Mila esker. Maite Arraiza. Bai, arratsalde on. Gure bozka ere ezezkoa izango da. Ez dugu uste hau beharrezkoa den proiektua denik, are gutxiago ingurumenean ekarriko duen inpakto eta hondamendian kontuan izaten badegu. Ez zaigu egoki iruditzen herrian geratzen zaigun mendi eta berdegune eremu hau ere, gure apetagatik suntsitzea. Gainera, badago Portu Zaharra lotzen duen pasalekua, oraintxe Enrikek esan duen bezala, generatsu konpontzen ari dira. Bestalde, holako obra baten eraikuntza eta mantenuak denok dakigu dakarren dirutza eta batez ere mantenimenduari dagokionez, ez? Ez dugu oso urrutira joan behar, Donostira hain zuzen ere, ekaitzak eragin ohi dituen hondatzeak ikusteko eta zenbatetan egoten den Donostiako paseo berria itxirik. Naturan pasealekuak eraikitzeaz tematu egiten gera, baina naturak badakigu beti bere eremuetara bueltatuko dela pasaleku hauek gaindituz. Beraz, Portu Zaharraren eta Arrigunagako hondartzaren artean kostaldean zehar konexio bat egiteko azterlana kontratatzeko behar hori ez dugu ikusten. Hobe dirua getxoztarrentzako benetako beharretan gastatzen badugu. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Bueno, nuestra postura, Gure gai honi buruzko gure jarrera da, idea bezala hainbat talde politikok proposatu dute, ez, edo hor egon da ideia hori urte luzez, ez, aukera bezala, Gaur egun oso argi ikusten da, ez? Ez ze konplexua litzatekeen hau tramitatzea, batez ere Xantik esan dituen arrazoiengatik edo Kikek azaldutakoengatik, bideragarritasuna ingurumenari begira zalantzagarria da. Eta egiten ari garen apostua beste bat da, ez? Kikek esaten duena, portu zaharretik Generatxutik usategirantz egitea lotura, ez? Eta ba, Landenerantz, hor badugu pasealeku bat, inoiz ez da izango irisgarria, egungo irisgarritasuna arautegiaren ikuspegitik, baina saiatuko gara izatea praktikablea, ez da, ez? Saiatzea Portu Zaharreko esplanadatik Generatxurantz eta praktikagarria ere bai Generatxutik usategirantz. Usategiko parkekoa ere eta eraikinaren beheko aldea ere hor geratzen da, ez? Saiatu beharko genuke hori irisgarria egiten. Gure ustez hori ere oso erakargarria da, proposatutakoa bezain erakargarria da, pasealeku hori, eta ingurumenari begira ez, errespetu handiagoa dauka. Horregatik guk ere abstenitu egingo gara, ideia hor dago, guretzat ez da unea, eta ez dakit inoiz iritsiko den ideia hori aurrera ateratzeko, unea. Txefo Landa? Bai, no, Joseba, cuando he dicho tenemos. Bai, Kikerekin ere partekatzen dut Generatxutik usategirantz, eta gero hor dagoena ere hobetu daiteke, ez? Arrigunagara iritsi arte. Alderdi Sozialistak aurka bozkatuko du. Eta Santiagok eman digun lezioaz aparte, agian minutu batean laburbildu beharko genuke, ez? Lege, babes legalaz aparte, ez badaude beste begi bistakoa diren, beste arrazoi batzik. Ez da beharrezkoa pasarela hori, argi dago. Kikerek ere esan du. Kostako paseoa geratu egiten da, ez dago konexiorik hondartza horren eta Portu Zaharraren artean, ba bai, ba badago. Skate pistatik, kanpa zeharkatuta, Landene amaierarantz, 200 metro eskas daude, eta tarte txiki txiki bat, lau etxerekin, Kaikabe taldekoa, ez dakit ezagutzen duzuen, zati txiki horretan bakarrikan galtzen da itsasoaren ikuspegia. Gero Landenera sartzen zaranean berriz ere baduzu hor ikuspegi ikaragarria, zoragarria. Orduan tarte oso txikiaz galtzen da ikuspegia eta hortik ateratzen da dagoeneko pasealekoa. Ba bai, karabineroen etxetxoa pasa behar da, Kanterepe ez dakit hondartza den, kala bat den, hondartzatxo bat den, Kantarepe kala, es el, taberna bat es el nombre, taberna baten izena da, eta gu txikitan hor bainatu izan gara, eta agian horrek administratiboki izapidetzea konplikatuko luke, ez? Ba, kategoria hori ez dagoelako argi, ez? Ze marea gora denean ez dago hondartzarik, marea bera dagoenean, ba, badago hondartzatxoa. Orduan batzutan badago, besteetan ez, hori da zailtasuna. Baina gure ustez lotura badago. Beti ibili izan gara hor, eta badago lotura. Eta orain ari gara gaina Josebak esan duen bezala Generatxutik usategirako tartea hobetzen, ba, arranpak jarri eta igogailuak, nik uste dut hori gehiegizkoa dela. Eta agian ez litzateke legezkoa ere, ze oso babestuta dago Santik esan bezala, kostaldeko legea, APOA, eta hirugarrenik askoz ere, kostaldeko PTSA, ez da? Eta ez 60 graduko inklinazioa duelako, baizik eta zorrotz babestu beharreko eremuak daudelako hor zehaztuta. Eta indarrean dagoen plan orokorrak esaten du zorrotz babestu behar direla. Eta nik hori ulertzen dut, babestu behar dela zorrotz eta mantendu. Eta hor iradoki da ere, bai. Zenbat balio du horrek, ez da? Norbaitek aipatu du, nik ez dakit zenbat balio duen, badugu erreferentzia bat. Ez dakit azkena den, mozioan ez, baina prentsa oharretan Alderdi Popularrak hitz egin du, Santanderreko, Donostiako edo Malagako erreferentziaren batetaz. Donostiako Monpasenko pasarelak 700 metro zituen eta 14.000 euro ziren ministerioaren diru laguntza. Gaur egun Alderdi Popularrak proposatzen duena, 428 metroko pasarela da, ez dakit, antzekoa, ez, oso atsegina edo amablea esaten dena, interbentzio txikiarekin, ez dadila ondo ikusi, baina dira 428 metro pasarela, baina horrez gain, 170 metro hondartzan, Arrigunagako hondartzan barrena, hori merkeagoa izango da, baina esku hartzea erabat ingurumenaren aurkakoa da, ezin da inondik inora ere babestu. Horregatik, gure ustez badago lotura, hau gehiegizkoa da, ingurumenari begira desastre bat da, eta ari gara, antzinako tradizioa berreskuratzen honekin, ez? Hondartzak urbanizatzea. Eta ez da bideragarria ekonomikoki, ez da ingurumenari begira jasangarria, eta guk ezezko borobila ematen diogu proposamen horri. Pedro Andrade. Gracias, señor alcalde. Gracias a todos por las intervenciones. Eskerrik asko alkate jauna eta parte hartu duzuen guztiei. Nik uste dut Santik ez dakiela zertaz ari garen hitz egiten. Arrigunaga nun den ba al dakizu, eh? Nik uste dut ez ez. Nik uste dut lekuaz hitz egiten, ondo argi utzi duzu ez duzula lekua ezagutzen, esan ez duzula ezagutzen eta kito, edo, nik errespetatzen dut ezezkoa ematen duten horiei, ez? Errespetatzen dut, guretzat beharrezkoa da. Gure kostaldeko ibilbidea Plentziatik dator La Galeara arte, Aixerrotako, errotara arte, eta gero, hor ezin duzu jarraitu, bai, auzoan barrena sartuta landenetik, etxe tartean sartu zaitezke, baina kostaldeko pasealekua galdu egiten duzu gero generatxura eta portu sarrera jaitsita, listo, ez da? Guk ikusi ditugu proiektuak Santanderren, Donostian, Salhue Malagan, proposamen hauek ez dira ingurumenari begira oso kaltegarriak, hau Zalouen dago, hemengo hau Torrelavegan, oso polita dira proiektu hauek guztiak, kostaldean daude, errazak dira, ez dira garestiak, eta aukera ematen digute, han ingurutik paseatzeko. Alderdi Popularraren jarrera, aspaldikoa da, ez da? Josebak esan du, bizilagunen eskaera bat da bizilagunek jarraitzen dute hau eskatzen, ez? Pasealeku hori konektatu dadila. Jendeari galdetzen badiozu, pasealekuan dabilenean aurrera jarraitu nahi duen, beti esango dizute bai, ez ni ez naiz paisajista, naiz geologoa, ni herri bateko zinegotzia naiz. Orduan zer eskatzen dugu? Aurretiazko azterlan bat egitea, ez? Obra zibilean hori egiten da. Azterketa bat egin eta aztertu, aurreproiektua egin baino lehen, geologia aztertu dadila, geoteknia, ingurumena, paisaia, hainbat azterlan egitea, bideragarritasun ekonomikoa ere aztertzea, eta behin hori guztia mahai gainean izanda, hainbat irtenbide aztertu, ez? Izan daiteke obra zibil oso handia, edo izan daiteke besterik gabe pasarela bat, ez? Hori amaieran erabakiko litzateke. Gu pasarelaren eskaera egin dugu, baina besterik gabe aurretiazko azterketa bat egin behar da, eta hori ikusita, erabakiko litzateke egin ala ez egin obra. Guk eztabaida hori piztu nahi genuen hemen udalbatzan, eta ikusi nahi genuen ia zer iritzi zuten beste udal taldeek, ez? Nahi dugu egin aurretiazko azterketa hori, ikusten dute ezetz, gehienek ez duzutela nahi, hori errespetatzen dugu, eta ez badugu nahi halakorik egitea, ez dira egingo guk nahi genuen gauza, eztabaida sortu besterik ez genuen nahi, ez? Zuen iritziak entzun nahi genituen, eskertzen dugu eman izana, tamal, guretzat pena bada, baina hala da. Eskerrik asko. Hombre, Eduardo, está claro, es evidente que la propuesta vuestra es del todo respetable. Argi dago zuen proposamena oso errespetagarria dela eta nahi zenuten, ez izatea agresiboa, atsegina izatea. Errespetatzen dugu proposamena, baina dauden zailtasunez aparte, ez? Araudiari begira, edo alderdi fisiko-geologikotik begira, besterik gabe, behin eta berriz ere esan nahi dut, guk ez dugula nahi azterlanik, ez dugulako planteatu ere egiten hortik bide bat irekitzea. Guk nahi dugu espazio horri dagoen bezala eutsi, nahi dugu jendea animatu, joan dadila, prismati batzuk eraman ditzala, ze harrituko lirateke hor dagoenarekin. Gero, azterlan paisajistikoari buruz, aipatu dut, ez, nahiko interesgarria da eta erabilgarria. Gobernu taldeak barkatuko nau, baina ohartxo bat egin nahi dut, azterlan paisajistiko honen azterketan, ez? Iruditzen zaigulako hor sartuko litzatekeela. Guretzako errezelo handiarekin ikusten dugu, mesfidantzarekin, Portu Zaharreko igogailu berriaren egitura. Gure ustez ez ditu betetzen paisaia azterketa horren helburua. Nahi baduzu hitz egingo dugu, gure ustez ez ditu betetzen helburuak. Azken inpaktuaz hitz egiten da hemen, tentsio handiko dorrea kendu den hori ere, bai, agian izango dugu aukera horrei buruz hitz egiteko, baina gure ustez hau gida fidagarri bat da, eta aurkeztu nahi nuen gure errezeloa, portuan egiten ari den egitura horrekiko. No tenía previsto hacer una segunda intervención. Nik ez nuen bigarren aldiz hitz egiteko asmorik, baina Andradek, aipatu nauenez, ni ere sartuko naiz hor, eta kontra egiteko gainera sentitzen dut, herri bateko zinegotzia izango zara, baina ez duzu Getxoko apoa ezagutzen, ikusita ze mozio aurkeztu duzun, argi dago ez duzula ezagutzen, ez duzula irakurri. Apoaren 15. orrian esaten du, nahi baduzu emango dizut. 7. planoa da, eta Labarren eremuaz hitz egiten du, zorrotz babesteko gunea da, P bat eremua alde zaharra. Eta hondartza da, kontserbazio aktiboko gunea, hortaz nahiko ongi dago hemen zehaztuta planoetan eta tokiko araudian. Getxoko zinegotzi bezala ezagutu beharko zenuke, así que hori ez da bat ere egokia. Horretaz aparte, esan beharra daukat guk proposamenaren aurka egingo dugula, gure ustez, izugarrikeria bat delako, eta argi utzi nahi dut, apoko egungo apoaren arabera ezin dela egin, ez? Tokiko araudiak ez duelako uzten, eta kostaldeko, legeak ere ez, eta ez dakit, agian zuk araudi nazionalari begira 50eko edo 60eko hamarkadara itzuli nahi duzu, baino gaur egun ezin da. Yo no me tengo que ir tan lejos. Nik ez dut hain urrutira joateko beharrik. Egungo 71. gai zerrendako gaia, ez da? Oraintxe aldatu dugu. Ez dakit, aurretiazko plana egiten dugunean, agian bai, baina oraintxe aldatu dugu, ez, apoa. Ez, herriarentzat beharrezkoa zen eta aldatu dugu. Egungo apoa erabat zaharkitua dago eta aldatu egin behar da, eta agian fase horretan gaude, ez? Agian apo berrian egin ahalko da hemen aztergai duguna. Apoa ez da muga bat. Muga da borondatea edo nahi, gustatzen zaigula edo ez zaigula gustatzen, edo gure irizpidea ingurumenaren kontra dijoala, hori da irizpide bat, ez? Ideia baten, ez dakit, horrela, puntu orokorretaz ari gara hitz egiten. Ez dakit, lekuko fauna errespetatu nahi badugu edo barnealdetik joatea, oso ondo, errespetagarria da. Gure alderdiak beste gauza bat proposatu du, iruditzen zaigulako egokia dela, ona dela, eta egokitu gaitezkeela ingurumena edo geologia edo arlo horietan dauden ordenantzetara. Gure ustez egingarria da, zinegotzia besterik ez gara, baina aurretiazko azterlanak horretarako dira, ez? Gauza begiratzea, egun egiten diren ingeniaritza lanekin, ez, esatea hor ezin dela egin, En fin, iruditzen zaigu nahiko, ikuspegi motza, baina tira, hemen helburua da bakoitzak bere iritzia azaltzea eta argi dago, bakoitzak bere iritzia dauka eta eztabaidatzea da gure helburua, horrelaxe da. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatzen gara, mozioaren Por tant, Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak aurka, guk Getxo, EH Bildu, Alderdi Sozialista eta Ciudadanos, Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengo puntura eta mozioa pasatzen gara. PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa hain zuzen, Galeako gotorlekua kontserbatzeko xedez sustapen ministerioko laguntzak eskatzeari buruz. Iñaki Gamero, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Ah, vale, sí, perdón, es que era la traducción que estaba oyendo a la vez que hablaba yo mismo, o sea. Y encima en castellano me estaba oyendo, o sea que, perdón. Moción del Grupo Municipal Popular sobre la solicitud de ayudas del Ministerio de Fomento para la conservación del Fuerte de la Galea. El Ministerio de Fomento convoca cada año, mediante la publicación en el Boletín Oficial del Estado, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa Galeako gotorlekua kontserbatzeko xedez Sustapen Ministerioko laguntza eskatzeari buruz. Sustapen Ministerioak urtero deitzen ditu diru laguntza batzuk estatuko aldizkari ofizialean deialdia argitaratuz, Espainiar ondare historikoko ondasun higiezina kontserbatu aberatzeko lanak finantzatzeko 1,5 kulturala programaren barruan. Sustapen Ministerioaren aginduak finantzaketarako laguntzak eskuratzeko prozedura eta irizpideak arautzen ditu ministerio honek finantzatutako obra publikoetatik datozen baliabideen kontura. Zalantzarik gabe, La Galeako gotorlekua datu historiko batzuk emango ditut, gure ondare historikoaren parte den ondasun higiezina da eta zorte ona daukagu gure udalerrian Getxon dagoelako. Datu historikoez sarritan aritu gara. Nabarmendu behar dugu gotorleku hau, printzearen gaztelua ere deitzen zaiona, defentsa gotorleku bat dela, Punta Galean dagoena Nerbioi Ibaizabal itsasadarraren sarreran, Getxon. 1947garren urtetik ez dauka funtzio militarrik. Aranzadi Zientzia Elkarteak sakon aztertu du itsasargia bezalaxe 2006an. Haren istorioa, balioa eta interesa frogatuta daude. Gotorlekua 18. mendeko eraikuntza militarren artean hoberen kontserbatuta direnetako bat da Euskal Herrian eta Bizkaian zalantzarik gabe. 18. mendeko eraikuntza bat da eta 16. mendean zegoen talaia zaharraren lekua hartu zuen. Jaime Sicre koronelak proiektatu zuen. Inguruko bizilagunak aritu ziren hura eraikitzen. Urtebete behar izan zuten eraikitzeko 1949an hasita guztira 130.000 erreal baino gehiago balio izan zuen. 1782an Bilboko kontsulatuak gotorlekuaren barruan itsasargi bat eraikitzeko agindua eman zuen Donostiako Igeldo mendian egindakoaren adibideari jarraikiz. Itsasargi horren eraikuntza biribila zen eta olioz elikatutako sua pizten zen bertan. 19. mendearen erdialdean itsasargiaren ordez beste bat jarri zen. Printzearen gazteluaren eraikinak Abrako defentsa osatzen zuen ezkerraldean, Zierbena inguruan zeuden bateriekin batera. Gotorlekuak harlangaitzezko eta harlanduzko horma gogorrak dauzka. 14 kanoi zulo dauzka, lehen 18 ziren eta lehorreko aldetik foso batez inguratuta dago. Barruan zenbait eraikinek armategi eta bolborategiak zeuzkaten, baita soldaduentzako instalazioak ere. Konbentzioaren gerran frantsesek okupatu zuten 1795ean eta 1827an ingelesek suntsitu egin zuten, berreraiki egin zen eta orduan jarri ziren, orduan kendu ziren gaur ez dauden lau kainon zuloak eta Gerra karlistetan ere protagonismoa izan zuen. Lehenengoan, Britainiar legioak suntsitu zuen, karlistek ez zezaten erabili eta bigarrenean berriro eraiki zen. 1947an Defentsa Ministerioak jabetza utzi zuen. Getxoko udalari eman zion helburu publikoetarako. Nahi izan ditut, erreferentzia historikoak eman, eskaerak, aurkezteko epea 20 egunekoa delako, deialdia argitaratzen den egunetik. 2007an uztailaren 19an hasi zen eta abuztuaren 17an 17 zen. Oraindik ez dakigu zergatik, baina urte hartan gobernu taldeak ez zuen laguntzarik eskatu eta aukera paregabea galdu genuen La Galea gotorlekua kontserbatu eta aberastu ahal izateko. Horregatik denbora nahikoarekin aurkezten dugu mozio hau hurrengo deialdian behar den dokumentazio guztia aurkezteko 1,5% kulturala programaren fondoek eskaintzen duten finantzaketa eskuratu ahal izateko. Horregatik guztiagatik Getxoko Alderdi Popularreko udal taldeak erabaki proposamen hau egiten du. Getxoko udalak Euskal Herriko aldizkari ofizialen ezartzen den epean eska ditzala Espainiar ondare historikoa kontserbatu edo aberasteko lanak finantzatzeko Sustapen Ministerioak ematen dituen laguntzak. Eta deialdi hori aurre ikusita, dokumentazio egokia prestatu dadila hartara eta hirugarrenik mozio honen berri eman dadila udalaren komunikabideetan. Mila esker. Quique Prada. Conforme. Bai, Joseba. No hay más. Bueno, eskerrik asko, Bai. procedo a Guk Getxoren aldetik emendakin bat aurkeztu nahi dute eta beraz Kike Praderi dagokio irakurtzea. Desde Guk Getxo presentamos Guk Getxotik, Alderdi Popularraren laguntza eskaeraren ekiko mozioa aurkeztu nahi dugu adierazitako puntuari. Puntu bat erantsi nahi diogu, Getxoko udalak bermatuko du herritarrak parte hartzeko prozesu bat, espazio horren erabilera publikoa zehazteko. Sí, aunque nosotros estamos proponiendo presentarnos a esas convocatorias de ayuda, no. Guk nahi dugu aurkeztu deialdi horietara, ez dakit emango diguten, baina eman ezkero, ados geundeke laugarren puntu hau eranstearekin eta bai, onartzen dugu emendakina zuzenketa. Jarraitzen dugu eztabaidarekin, barkatu. Joseba Arregi. Alcalde, como ya sabemos todos los grupos. Talde politiko guztiok badakigu, ez? Behintzat komisioan eta pleno honetan ere esan dugu, badaukugu La Galeako gotorlekua balioan jartzeko proposamen bat, guztiok dakigu oso garrantzitsua dela, ez? Esperientzia dugulako galeriekin, ez? Ze hori ere balioan jarrita dago. Egun 2013tik egin ditugu jarduketa batzuk, 2013tik, ez, hor gotorlekuan adituek dioten bezala, eraikina standby batean egoteko, ez? Eta etorkizunean egin ahal izateko balioan jartzeko plan bat bertan. Testuinguruan jarri behar dugu ere bai, elementu hau, gure ondarearen edo gure udalaren ondarearen zati dela, ez? Zorionez, eta babestuta dagoela. Udalaren titulartasunekoak dira eta inbertsio handiak eskatzen dituzte. Errepaso azkar bat egiteagatik, elementu oso garrantzitsuak, errekuperatu ditugu, ez? La Casa Encantada adibidez, eta buru belarri sartuta gaude beste proiektu konplexu batean, dela gure ondareko elementurik bitxienare balioan jartze horri, ez? Eta ez Getxoko elementu bitxia delako, baita Euskal Herrikoa ere, ez dugu parekorik ikusi eta galeriez ari naiz. Ariketa honetan, Punta Begoñako galeria horiek balioan jartzeak ahalegin handia eskatuko digu eta horretan zentratu nahi dugu eta aurreikusita dugu finantzaketa hori eskatzea, 1,5 kulturala laguntzak ateratzen direnean. Eskatuko dugun partida garrantzitsua da eta ez zaigu egokitzat iruditzen estrategikoki bi proiektu aurkeztea, ez? Balioan jartzeko bat aukeratu behar dugu, hurrengoa zerrendan gotorlekua litzateke, baina Punta Begoñako galeriak, ere hor sartu daitezke, gora igotzen badugu, ez da? Mahai gainean jarri dugun bezala. Eta amaitzeko gure betebeharra da, ez? Deialdi horien berri izatea eta egunean egotea eta behar denean aurkeztea behar den guztiarekin. Kike Prada. Eskerrik asko. Guk Getxotik, mundu guztia dakien bezala, talde politiko bezala dugun presentzia 2015etik dator. Azaroan, 2015eko azaroan hitz egin genuen, itsasargiari buruz ere, Alderdi Popularraren mozioa izan zen, E A Jk emendakinak aurkeztu zituen, nahi zituen kreditoa gaitzea horretarako, onartu zen, EH Bilduk eskatu zuen foru aldundiarekin hitzarmena egitea, ukatu egin zitzaion. Nahiz eta bat egin mozio horretako proposamenetako batekin, eta Ciudadanok eskatu zuen itsasargia Multzo monumental gisa aintzatestea, eta hori ere baztertu egin zen. Guk ere nahi dugu horren ildotik laguntza ez dadila izan helburu bat. Argi dago mozioa oso zehatza dela, oso konkretua da, ondo iruditzen zaigu eskatzen duena, ez? Ba, diru laguntza, dagokion diru laguntza kudeatzea, ba, eraikin hori mantendu ahal izateko. Baina iruditzen zaigu ez dadila helburua izan, baizik eta bitarteko bat hasi ahal izateko oraintxe bertatik parte hartze prozesu bat eta bermatzea espazio horren erabilera publikoa izan dadila, ez? Eta hori, oraintxe has gaitezke horretan, ez? Orden analogikoa izan daiteke, ahalik eta azkarren hastea parte hartze prozesu bat. Gotorlekuaren mantentzea, guztion helburua da, guztiok daukagu argi hori zaindu behar dela eta mantendu behar dela, eta gero erabakitzeko zer egin nahi dugun horrekin. Baina gustatuko litzaiguke gutketik, berehala hastea horri buruz hitz egiten, ze zuek esan duzuen bezala, badugu prozesu oso potente bat, Punta Begoñako galeria horiekin, guketik ere esan izan dugu, nolabait iruditzen zaigula gobernu taldeari oreka falta zaiola apustuaren kontu honetan, bai inbertsioari, bai epeari begira, Punta Begoñan gertatzen ari da, gertatzen ari dena, eta aparte baditugu beste elementu batzuk oso garrantzitsuak gure ustez, ze batzuek esan du, jasangarritasunaren arloak hainbat hanka dituela, ondarearenak ere bai. Erromoko nagusien etxeaz ari gara, hori guretzako ondarea da, Getxokoa eta auzokoa, eta badira beste elementu batzuk, ez udalaren titulartasunekoak, Neguriko metro geltokia adibidez. Iruditzen zaigu hor badugula eraikin bat Plentziako eraikin, estazioarekin gertatzen den bezala original bakarra, eta iruditzen zaigu jabeak ari direla ura ez erortzeko justu-justuko obrak egiten, baina nahi dut aprobetxatu aukera hau, gotorlekuaren mantentzearen eta kontserbazioaren alde egiteko eta erabileran jartzearen alde. Baina oreka falta horretaz ere ohartarazi nahi dut, ez? Ondarearen kontserbazio arloan desoreka dagoela iruditzen zaigu eta orekatuago izan beharko genukela uste dugu. Jarrubia, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Guk argi daukagu gure herriko historiaren zalatariak diren ondare elementuak zaindu, babestu eta plazara eta mundura zabaldu eta ezagutarazi behar ditugula. Horretarako, orain dela hilabete batzuk ere adierazi genuen udalbatza honetan ezinbestekoa iruditzen zaigu herriko ondare elementu guztiak identifikatzea eta horren ostean aipatu helburuak erdiesteko, asmoz, estrategia egokia garatzea Getxo mailan. Arestian ere, herrian geratzen zaizkigun baserriek eratzen zuten eta eratzen duten ondarea balioan ere jartzea proposatu izan dugu, besteak beste. Uste dugu ondare elementu asko dauzkagula herri honetan, modu ezberdinetakoak eta ezaugarritze ezberdinak dituztenak, baina guzti guztiak direla garrantzitsuak. Eta bide horretan ere ezin dugu ahaztu Galeako gotorlekua. Gure herriko historiaren eszenatoki nabarmena izandakoa, mozioan, azaldu den bezala. EH Bildutik askotan faltan izan ditugu, alde batetik kasu honetan gotorlekua fisikoki babesteko saiakerak, eraikina birgaitzea edo eraikinaren inguruan egokitzeko lanak, ez? Beste alde batetik faltan izan ditugu ere, bertako historia herritarren eta bizitarien artean zabaltzeko lan handiagoa egitea, inguruan panelak ezartzea, informazio guneak ezartzea, daukan balio historikoa, zabaltzeko asmoz. Edota ondare ibilbide gidatu gehiago antolatzea inguru horretatik ere. Gure herriaren historiaren adierazgarriak diren lekuak, espazioak, historia askoz hobeto kudeatu behar zirelakoan gaude, behar direlakoan gaude. Urtetan izandako kudeaketa ezari erantzuten diote zenbait elementutan izandako kalte fisikoak, zenbait hondatze. Eta kontuz ibili behar dugu izan ere denboran zehar hondatze fisiko horiek gure herriaren, herritarren memoriaren hondatze bilakatze ere izan daitekeelako. Horri aurre egiteko bidea uste dugu inbertsio publikoa dela, borondate politikotik eta ikuspegi kultural historikotik eratorria izango den inbertsio publikoa, Uste dugu horretarako euskal instituzioek zein Euskal Herrian ondarearen inguruan ari diren identitate ezberdinen, entitate ezberdinen arteko elkarlana bidea izango dela, baita horien guztien inplikazioa eta jakintzan ere. Punta Begoñan argi geratu den bezala, eredu hori ezinbestekoa izango da, gure herriaren gainerako ondare elementuak ere berreskuratzeko, balioan jarri eta jendartean zabaltzeko. Harrigarria egiten zaiguna mozio honetan, bada Alderdi Popularrak ondarearen aldeko honako mozioa egitea. Izan ere, Punta Begoñari herri honetako ondarearen babesaren adierazgarririk handiena, babesa ematerako orduan, etengabe traba jarri izan dizkiozue, are gehiago proiektuarekin aurrera egin dezan, ezezkoa ere bozkatu izan dituzue finantziazio batzuetan, beraz zaila egiten zaigu ulertzea zergatik mozio hau eta Punta Begoñari, babesik ez ematea adibidez. Beraz ez dugu ulertzen zuen mozioaren helburua zein den, baina uste dugu ere honen atzean susmatzen dugu agian, badagoela hor kutsu espainolista bat, ez? Eta hori ere zabaltzeko aitzakia ere badala honakoa. Izan ere, aldarrikatzen duzu mozioan zehar, Galea gotorlekua Espainiar ondare historikoa dela, argi gera dadila badazpadan ere. Imajinatzen dugu gotorlekuaren izaera espainola aldarrikatzea izango dela mozio honen zuen funtsa nagusiena. Bestela ez dugu ulertzen zergatik hau aurkezten duzuen eta beste Punta Begoña bezalako, elementu ondare, elementu garrantzitsuei edo proiektuei ezetz esaten diozuen. Bai, ondarearen kontserbazioaren alde gaude eta horrela adierazi izan dugu Punta Begoñaren proiektua finantzaketa babesten dugun bakoitzean, ekintzekin demostratu dugu, ekintza lotesleekin eta ez mozio testimonialekin, hemen planteatzen duzuen bezala, baina, bagaude Getxoko eta Euskal Herriko eta munduko kontserbazioaren alde. Ez ordea mozio honek gure ustez ezkutatzen den, azaltzen den nazionalismo espainiarraren kutsuaren alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Iñaki Gamero. Eskerrik asko alkate jauna. Joseba, ez dut ulertu zein den, gobernu taldearen jarrera zehatza. Ez dakit alde bozkatuko duzuen, diru laguntza eskatuko duzuen Punta Begoñarekin batera, ez dut ondo ulertu, ez dakit zein den zuen helburua, ez dakit. Guk bai, eskatzen duguna hauxe da. Aurreratu nahi gara, badakit datuak hor daudela eta aurreproiektu bat zegoela Galeako gotorlekuarentzat, baina Galeako gotorlekua gure erantzukizuna da. Izan ere, zuzkidura publikoa da, historikoa da, eta gurea da 1947tik eta gero eta suntsituago dago. Beraz, esan genezake aurreko urtean galdu genuela aukera bat diru laguntza hori lortzeko. Agian galdu genuen milioi bat euroko zenbatekoa diru laguntza horiek ez eskatzen. Ez dakit jasotzeko aukera genuen, baina ez genuen geure burua aurkeztu. Beraz, ez ginen saiatu ere egin. Punta Begoña balioan jartzea, bale, oso ondo, 12 milioi aurreikusi dira proiektu horretarako, eta niretzat jolas bat da, eta igogailuak besterik ez ditugu ikusten, bai, balioan jarriko dugu, baina 100 urteko historia da, eta gotorlekuaren historia erdi arokoa da, eta abentura anitz gertatu dira bertan. Ez ditugu konparatuko Punta Begoña eta Galeako gotorlekua, baina guk hori balioan jarri nahi dugu, eta EH Bilduri bai, harro nago. Getxoko ondare kultural historiko hori Getxon dago, eta funtsezkoa guretzat ez da hori funtsezkoena, baina harro gaude horretaz, bai, noski. Eta ez dugu Punta Begoña babesten? Guk ez dugu babesten 12 milioi gastatzea Punta Begoñan, ez dugu esaten bati kendu behar zaionik besteari emateko, baina guk eskatzen duguna da hori konpontzeko, balioan jartzeko Galeako gotorlekua, izan ere zuzkidura publikoa da, eta hori jar dezakegu herritar guztien zerbitzura. Mila esker. Joseba Arregi. Argituko dut, agian ez dut argi esan lehen. Agian zoratu naiz horrekin gauza asko esan nahi direlako, baina konplexuak dira. Eta batzuetan zaila da horiek ondo. Argi eta modu ulergarrian esatea. Beraz, bai, esan dut horren alde egiten dugula aurten, diru laguntza horietan aurkeztuko gara, horiek eskatuko ditugu, galeria horiei dagokienez, hau da Punta Begoñako galerientzat, ez delako erraza dokumentazioa prestatzea, hau da, asko lan egin behar da eta langileak egon behar dira dokumentazio hori prestatzen eta ez ditugu hainbeste baliabiderik aldi berean bi proiektu aurkezteko, oso handiak direlako biak, eta diru laguntza hori ez da 100%koa, beraz, beste baliabide batzuk behar ditugu mahaiaren gainean eta oraindik horiek ez ditugu eskuragarri, beraz, esan dut horrez gain, aurreikusten dugula Galeako gotorlekua balioan jartzea etorkizunean ondo ateratzen bada Galerías Punta Begoña deritzon proiektuaren barruan. Ez dakit dokumentazioa ikusi duzuen galeria horiek balioan jartzeko, baina bertan agertzen da kostalde osoa hartzen dela barne eta bertako elementu guztiak hartzen direla barne. Beraz, Punta Begoña galeria horien proiektuan asko ikasi dugu eta jakin izan dugu zer egin behar den eta zer ez den egin behar balioan jartzeko. Beraz, hori da gure proposamena ekitaldi honetarako, baina horrek ez du esan nahi etorkizunera begira beste gauza batzuk egingo ditugunik edo diru laguntzak eskatuko ditugunik Galeako gotorlekua diruz laguntzeko, baina sustapen ministerioari eskatuko dioguna oraingoan Punta Begoña galeria horiek berreskuratzeko izango da. Ez ditugu 12 milioi gastatu esan duzun bezala, baina argi dago 8 milioi oraindik ez ditugula gastatu. Hasieran 3 milioi izan ziren, gero milioi bat izan ziren urtean, baina proiektua atzeratuta dago, beraz uste dut agian 4 milioi euro gastatu ditugula momentuz. Eta gauza bitxi bezala esan nahiko nuke Galeako gotorlekuaren garaia ikusita, Bizkaiko Foru Aldundiak egin behar zuen defentsa eginkizun hori. Datu historiko bat besterik ez da mila esker. Bestela bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, guk Getxo eta Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak, Sozialistak eta Ciudadanos, aurka, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 74. puntuan hain zuzen, guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Falcianiren atxiloketaren gainekoa. Paula Amieva. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. El 4 de abril de 2018ko apirilaren 4an, jakitera eman zen Auzitegi Nazionala estradizio eske berria aztertzen zebilela Falciani herritar frantses-italiarraren aurkakoa. Estradizio eskea Suitzak egindako nazioarteko atxiloketa aginduaren ondoriozkoa da eta dirudienez, 5 urteko kartzela zigorrari lotuta dago, Falciani zerrenda delakoan jakinarazitako datuak direla eta. Egitate berdinengatik, Auzitegi Nazionalak 2013ko maiatzaren 8an adierazi zuen Espainiak desegokitzat jotzen zuela estradizioa gauzatzea. Pertsona horrek askatasunaz gabetzeko zigorra jaso du dagoeneko egitate horiengatik. Alabaina, hilaren 4an berriz atxilotu zuten eta biharamunean askatu, zaintzapean eta dagozkion kautela neurriak hartzeko baldintzarekin. Hori guztia fiskaltzak egindako kartzela eskearen kontra, haren estradizioaren inguruko erabakia hartu arte. Mundu osoan da ezaguna Falciani zerrenda delakoa banatzea egozten baitzaio, hau da, Suitzako HSBC bankuko bezeroen zerrenda, zeinaren bidez hainbat herrialdetako zerga iheslari jazarri ez ezik, beste zenbait delituei, besteak beste terrorismoari lotutako banku eta finantza datuak ere ezagutu ahal izan dira. Suitzako filialeko 203 herrialdetako 106.000 bezerok dagozkien ogasun publikoei 100.000 milioi dolar baino gehiago ezkutatu zizkieten. Espainiari dagokionez, HSBC-ko 700 zerga iheslari ingururen zerrendan politikari ezagunak zeuden, baita bankariak zein enpresaburuak ere, hala nola Botín eta Masaveu familiak. Paradisu fiskalen sarea espazio opakoa da, fortuna handiak, inbertsio bankua eta bide horretatik zergak ordaintzea saihesten duten korporazioen kopuru handia mesedetzen dituena. Mota guztietako errentak ezkutatzea ahalbidetzen dute, delituen ondorioz sortu direnak barne. Zenbait GGKek adierazi dute 2013tik 2014ra 44% igo zela enpresa handiek paradisu fiskaletan duten filialen kopurua. 2014an bakarrik, Espainiak paradisu fiskaletan egindako inbertsioak guztira 2.073. Milioi eurokoa izan zen. Halaber, IBEX 35 osatzen duten 35 enpresetatik 17 ez daude sozietate zerga ordaintzen Espainian. Hala eta guztiz ere, Suitzako justizia Falcianiren atzetik dabil, informazio sistemetan aditua eta HSBC bankuko langile ohia dena. Hala, gure ordenamendu juridikoan onartezina den moduan dabiltza banku opakutasuna defendatzen. Izan ere, bertan ez dago jasota, ondasun juridiko babestu gisa banku erakunde batek delitugileen nortasuna eta euren eragiketak gordetzeko duen eskubidea. Estradizioei dagokienez gaur egun dagoen egoera politikoak ezin du prozeduretan eragin. Kasu bakoitza banaka baloratu behar baita. Falciani zerrendak paradisu fiskaletan zegoen dirua berreskuratzea eragin zuen. Espainiako historian inoiz izan den berreskurapenik handiena hain zuzen ere. Hala eta guztiz ere diru hori erregularizatze aldera ogasun ministroak amnistia fiskala bultzatu zuen eta ondorioz iruzurraren guztizko zenbatekoaren 3% eta 10% artean soilik berreskuratu ahal izan zen. Nolanahi ere zenbateko hori 300 milioi euro baino gehiago izan zen ogasun publikoarentzat. Bidezkoa da esatea Falciani zerrendan jasotako informazioak azken hamarkadetan iruzurraren aurka egin den borrokarik handiena ahalbidetu zuela. Gauza bera gertatu zen Frantzian eta Ameriketako Estatu Batuetan emandako informazioari esker delitu horien aurkako borrokan operazio eraginkorrak egin ahal izan baitituzte. Besteak beste, Hervé Falcianiren balizko estradizioa gaitzesten dugula jakinarazi nahi dugu. Legea betetzen laguntzez gain, ustelkeriaren aurka salaketen lekukoak babesteko formula juridikoak idazten ere lagundu baitu. Espainiako gobernuak babesik handiena eskaini behar dio Falcianiri. Zuzenbidezko estatu sozial eta demokratikoaren lehentasuna hauxe izan behar da. Delitu diren edo izan daitezkeen egitateak zein datuak agintariei jakinarazten dieten pertsonak defendatzea. Horrenbestez, zerga iruzurra eta ustelkeria delituen salatzaileak babestu behar dira nahitaez, baita delitu horiek jakinarazteko mekanismo seguru eta konfidentzialak bermatzea ere. Egungo araudiak herritarren parte hartzea barne hartzen duen betebeharrak ezartzen ditu progresiboki. Hortaz, ezin daiteke betebeharra betetzea zigortu. Hori guztia dela eta, Getxoko udalaren osoko bilkurari honako erabaki proposamena aurkezten diogu. 1. Zerga iruzurraren eta ihesaren aurkako borrokan Espainiako agintariekin kolaboratzaile den Falcianiren egoeraren inguruko kezka azaldu nahi du Getxoko udalak. Gaur egun aurre egin behar diogun arazo larria da borroka hori eta estradizioaren aurka gaudela jakinarazi nahi dugu. 2. Getxoko udalak konpromisoa hartzen du zerga iruzurraren aurkako borrokan zenbait neurri bultzatzeko eta iruzurra nahiz ustelkeria salatzen dutenen babesa areagotzeko honako neurri hauek besteak beste. Enpresa zein fortuna handien iruzur, ihes nahiz saiheste fiskalen eta kapitalen zuriketaren aurka borrokatzeko baliabideak areagotzea. B. Erakundeen koordinazioa bultzatzea, harmonizazio fiskala lortzeko eta banku sekretu, amnistia fiskala zein pantaila sozietateak ezabatzeko helburuekin. Beti ere zehapen neurriak hartzea ahalbidetuz, hala badagokio. C. Zerga iruzurra eta ustelkeria delituak salatzen dituzten pertsonak eraginkortasunez babestea arautzea, salaketa konfidentziala edota anonimoa egiteko bideak barne, hau da, ez egotea inolako errepresaliarik salatzaileen aurka. Mila esker. Beste norbaitek? Santiago Sainz? Mila esker. Bai, Ciudadanos udal talde politikoaren aldetik zuzenketa bat aurkeztu nahi du. Beraz, irakurtzeari ekiten badiozu. Sería una enmienda de sustitución para el Ordezteko emendakin bat izango litzateke lehenengo puntuarentzat, beste guztia berdin geratuko litzateke. Lehenengo puntua, Getxoko udalak guztiz aurka dago iruzurraren eta zerga saihestearen aurka, eta hori zehatuko du. Horrez gain, konpromisoa hartzen du horren aurka egiteko bere eskumenekoak diren esparru guztietan. Ematea, ezetza edo baietza, Paula Amieva. Bai. Emendakina gehitzekoa izango balitz, ondo irudituko litzaiguke, izan ere ekarpena interesgarria izango litzatekeelako mozioan, baina ordeztekoa dela mantentzen duzu? Bai. Bai, horrela idatzi dut eta horrela aurkeztu diet beste taldeei. Beraz, guketik uste dugu. Mozioaren izaera aldatzen duela eta kasu zehatz horren inguruan hitz egiteari uzten diola. Beraz, proposamena ukatzen dugu. Mozioa aurkeztua izan den bezalarekin jarraitzen dugu, eztabaidarekin norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hauxe da momentua. Ibon Rodríguez. Bueno, guretzat, mozio honek borondate oso ona erakusten du, baina egia esateko eraginkortasun gutxi. Eta ez eraginkortasun gutxi, mozioek duten eraginkortasuna, baizik eta zeini zuzentzen zaie zer eskatzeko, hor datza bere eraginkortasun gutxi. Hala ere gu babestuko dugu, guztiz ados gaudelako mozioarekin, guztiz kontra gaude paradisu fiskaletan, eta udalbatza hau ere kontra dago paradisu fiskalen, nahiz eta hemen adostu ziren neurriak udal gobernu taldeak hartu ez duen, baina udalbatza hau be paradisu fiskalen kontra dago. Baina eraginkortasun gutxi ze jakin badakigu zergatik Suitzak nahi du Falciani bereganatu berriro. Azken finean, Falciani kolokan jarri du Suitzaren barne produktu gordinaren produktu izarra, nolabait esateko osea, sekretupeko banketxea eta paradisu fiskalen nolabaiteko bidea, ezta? Eta eraginkortasun gutxi, ze Espainiako gobernuari iruzur fiskalaren kontrako neurriak har ditzala, hori bai dela, ez dakit, azeria oilotegietan sartzea edo halako zerbait, ze Espainiako gobernua eta gobernuan dagoen alderdiak oso lotura estua dauzka Suitzarekin. Edo bestela galdetu Granadosi edo Bárcenasi aber non daukaten dirua gordeta edo nondik atea duten diru hori. Baina eske Espainiako gobernuak ere amnistia fiskalaren arduraduna da. Beraz, Espainiako gobernuari eskatzea iruzur fiskalaren kontrako borroka, nolabait esateko, Ciudadanos taldeak aurkeztu duen emendakina bezalakoa da. Hitz hutsak. Zein erakunde esango du ez dagoela iruzur fiskalaren kontra? Santiago eskatzen zuen bezala. Esan behar dugu, hau, claro, guztiek esango dizute hori. Baina gero kontua da gero gauzak egitea, eta hor Santiago ikusi zaizu zelan nahi zenuen zuk gauza batzuk baztertzea, Falciani izena kentzea, eta hor hitz hutsak jartzea, baina segi dezagun Espainiako gobernuak egite dituen gauzekin aztertzen edo. Gero Espainiako gobernuak oso garbi dauka, kasu honetan Falciani truke bat izango dala. Falciani nahi du Espainiako gobernua Falciani entregatu ia horrela lortzen duen Suitzak entregatzea, ihes politika egiteagatik ihes egin behar izan duten bi politikariek, Marta Rovira eta Ana Gabriel zuzenean. Hori da Espainiako gobernuak nahi duena. Beraz, beraiei zerbait eskatzea, eska diezaiokegu, baina ezer gutxi espero dezakegu. Baina eske gero ere udalari eskatzen dizkio gauzak, eta guk udalarekin azken aldi honetan badaukagu pixkat susmoa belarri atzean. Jakin badakizuelako, ari garela azken aldi honetan, udalerri jabari atzemategatiko tasaren inguruko, galdera batzuk egiten, eta, claro, udalak esango dizue, iruzurraren kontra borroka egiten duela, eta aurten horretarako, aurrekontu bat dagoela, eta kontratatuko dutela enpresa bat, baina, claro, justo tasa hau, enpresa handiek ordaintzen duten tasa hau, eta galdetzen diogunean ogasun zinegotziari zein da, Red Eléctrica Españolak daukan, sarea Getxon ez daki, ingenieriari galdetu behar diogu, galdetzen diogunean zein da Euskaltelek daukan sare luzera ez daki, ingenieriari galdetu behar dio, eta galdetzen diogunean zein da Movistarrek daukan sarea adibidez ez daki, ingenieriari galdetu behar dio. Eta ingenieriari galdetuta hilabete bat pasa eta oraindik ez dakigu. Eta datu horiek oso garrantzitsuak dira tasa hau zeintzuk ordaindu behar duten jakiteko, adibidez, eta oso garrantzitsuak dira, tasa hemen egon daiteken iruzurra aztertzeko. Eta udal honetako ogasun sailak ez dauzka datu horiek. Beraz, zaila egiten zaigu, nahiz eta beraiek baietz esan, zaila egiten zaigu horren aldeko, konpromiso hori beteko duten esatea, edo eskatzea, ez dakit zer nolako eraginkortasuna izango duen. Claro, gero aztertu behar dezakegu tasa hau nortzuk ordaintzen duten. Eta hori ere garrantzitsua da. Tasa hau ordaintzen dute, Euskaltel, Orange, Movistar, Gas Natural, Endesa, Iberdrola, Red Eléctrica Española, Vodafonek ez. Vodafonek ez du ordaintzen, agian ez duelako inolako bezerorik, Getxon, edo agian inor ez delako konturatu Vodafonek ordaindu beharko lukeelako tasa hau, eta ez duela ordaintzen. Beraz, mozioarekin, ados, Falcianik egin duena, ados, paradisu fiskalen kontra, ados. Espainiako gobernuari horren zerbait eskatzea? Bueno, eskatu dezakegu, baina berdin dio. Eta udal gobernu honekin, ba, zalantza handia dauzkagu ikusitakoaren arabera. Baina hala ere gu babestuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Teresa Escalante. Buenas tardes. Arratsalde on guztioi. Nik uste dut moziotik aldendu garela, apur bat, eztabaida aldendu dela, baina hala ere guk uste dugu, guk Getxok ez dakiela noraino doazen udalaren baliabideak, ez dakit hori den edo hona ekartzen dizkigun guri ez dagozkigun gaiak, baina hala ere mozioaren alde bozkatuko dugu. Izan ere, uste dugu bidezkoa dela eta bai, justiziak babestu behar duela hori eta Falkianik aipatutako jarduerek ez dutela merezi babesik. Izan ere, zerga saiheste eta kapital zuriketaren xedeak izan direlako. Eta estradizio eskaera bat egin zen bere aurka. Beraz, ez dakigu zein den fiskaliaren jarrera aldaketa honen arrazoia, egoera berbera delako, eta posiblea da motivazio politikoak orain beste batzuk izatea, baina kezkagarria izango litzateke kasu horretan arrazoi politikoak izatea horren atzean daudenak. Hau da, estradizio honen aurka egon daitezkenean, azkenean estradizioa burutzen bada. Esan bezala, alde bozkatuko dugu adierazitako salbuespena hor dagoen arren. Mila esker. Paula Amieva. Bai. Eskerrik asko, lehenik eta behin bi parte hartzaileei eta esan behar dut ez ditugula minutuak hartu nahi osoko bilkuran, baina Euskadiko Ezkerrak proposamenik egin nahi badu eta minutuak hartu nahi baditu osoko bilkuran, prest egongo gara erantzuteko, baina eskerrik asko alde bozkatzeagatik eta EH Bilduri esan nahiko nioke eta gogorarazi nahiko nioke, bai, agian zalantzak ditugula horren inguruan. Ez dakigu zein den edo zeintzuk diren osoko bilkuraren jarrerak, baina 2016an proposamen bat ekarri genuen zuekin eta alderdi sozialistarekin eta Oxfam Intermon Oxfamen eskutik zetorren eta Getxo paradisu fiskalik gabeko lekua aitortzeko eskatu genuen eta EAJk aurka bozkatu zuen. Beraz, esan dezakegu EAJk bi talde dituela eta bakoitzak iritzi bat daukala. Proposamen honek zentzu berbera dauka eta gogorarazi behar dugu paradisu fiskalak existitzen direla oraindik ere eta Getxon gauzak egin ditzakegula eta horregatik proposatzen dugu gure iritzia adierazteko, argi geratzeko Falkianik egindakoa kasu bat baino ez dela, baina babestu nahi ditugula iruzurra salatzen duten pertsonak eta zerga iruzurra sustatzen duten sistema guztiak salatzen dituzten pertsonak babestu nahi ditugula. Eta guk eskura daukagun neurri guztiak, eskura ditugun neurri guztiak sustatuko ditugu. Beraz, eskerrik asko alde emandako bozka guztiengatik. Mila esker. Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu, abstentzioak, barkatu, eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Jeltzaleak eta Ciudadanos aurka, Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta Koldo Iturbek eskatu hitza jeltzaleen bozkaren zentzua azaltzeko. Bai, arratsalde on guztioi. Jakin badakigu proposamen hau zabaltzen ari dala estatu mailako erakunde ezberdinetatik. Jakin ere badakigu Podemos ari dala estatuko legebiltzarrean galdera bat zuzendu diola gobernuari honen inguruan, galdera bat eta proposamen bat, eta guk uste dugu hori dala foro egokiena gai hau tratatzeko. Ez dakigu zer nolako eragina izan dezaken hemen, lehengo EH Bilduko ordezkariak aipatu duen moduan, getxoztarren edo udal honen erabakiak, eta uste dugu hori dala erabili behar dela dan foroa, eta horregatik abstenitu egin gara. Eskerrik asko. Hurrengo moziora pasatzen gara, 75. puntuan, guk udal taldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko komun publikoen egoerari buruzkoa. Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Moción Guk Getxo relativa al estado de los Guk udal taldeak aurkeztutako mozioa Getxoko komun publikoen egoerari buruzkoa. Guken ustez, komun publikoak funtsezkoak dira herritarrentzat. Uste dugu udalerriko bizilagun guztiok eta udalbatzako kide guztiok dugula iritzi hori. Gure iritzian lehentasun bat da, instalazio horiek erabilera eta funtzionamendu egoera onean egon daitezen lan egitea. Eta horrela, zerbitzua uztea edo zerbitzu eskasa ematea galaraztea, komunak egoera kaskarrean egoteagatik. Erabiltzaileek, Getxoko bizilagun izan edo ez, behin baino gehiagotan esan diguten gauza bat da. Gukek hala dela ikusi du, azken urteetan egindako jarraipenari esker, konponketa eta interbentzioak ez dira egin edo gehiegi berandutu dira. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalbatzari. Bakarra, Getxoko udalak komun publikoen mantentze lanak hobetzeko plana egitea onetsiko du. Udal zerbitzu teknikoek definituko dutena beti ere, instalazio hauek egoera onean mantentzeko eta egin beharreko jarduketak azkar eta ondo egin daitezen, intzidentziak zein egunetan gertatzen diren gorabehera. Bueno, Gai honetan ados gaude, bai, beharrezkoak dira zerbitzu horiek eta beharrezkoa da komun publikoak hobetzea, baina egia da jarduteko plana abian dagoela eta uste dut partekatu egin dugula zuekin eta alderdi politikoek horren berri daukazuela. Horrez gain, jakin badakigu eskaera batzuk egin dituztela, hau, herritarrek horiek handitzeko eta nik uste dut adostu egin dugula neurri batean eta adostu dugu elementu horiek ordeztuko direla, hau da La Bola hondartzan eta Arrigunagako pasealekuko elementuak instalazio berriekin ordeztuko dira, jadanik ez direlako erabiltzen eta jadanik idazten ari gara daudenak egokitzeko proiektua, hain zuzen ere Bizkaia zubiaren inguruan daudenak, eta aurreikusi egin da horrez gain gaur egun Areetako hondartzan dagoena ordeztea. Eta hori da existitzen direnei dagokienez aurreikusi dena. Eta azkenengo batzordean, hau, esan genuen bezala, aztertzen ari gara San Nikolas plazako komunak berrikustea eta birmoldatzea, egintza vandalikoen, aurka babesteko. Eta mantentze lan zorrotzak eskatzen dituzte komun horiek eta batez ere horrela da, behar bezala erabiltzen ez direlako edo egintza vandalikoak egoten direlako. Eta nik uste dut denon lankidetza beharrezkoa dela eta beste herritarrak sentsibilizatu behar ditugula instalazio publikoak ondo erabil ditzaten, batez ere gero etorriko den pertsona horretan pentsatzen, eta hori nik uste dut zenona besterik ez dela, eta nik uste dut horiek azpimarratu behar ditugula kontzientziatzeko eta horrela gure zerbitzuak kalean dauden komun publikoak jasangarriak eta iraunkorrak ere izateko ekonomikoki. Beraz, hori hobetzeko lanean jarraituko dugu eta horregatik, horretan ari garenez, abstenituko gara. Raquel González, zurea da hitza. Muchas gracias. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Badaramagu denbora bat pentsatzen, osoko bilkura honetan errepaso bat egiten zaiola Getxoko Alderdi Popularraren lanari, pleno bakoitzeko mozio bat edo bi errekuperatzen dituzte gureetatik beste talde batzuek, berriz eztabaidatzeko hirura ere iritsi gara osoko bilkura honetan. Normalean beste udal talde bat izaten da gure mozioak gogorarazteaz, arduratzen dena, baina hori gutxienekoa da, aurreko plenoan ere hitz egin genuen. Gauza ez da kopiatzen gaituzten, gauza da zergatik kopiatzen gaituzten. Eta gauza da, gobernu taldeak ez duela ezer egiten eta horixe da arrazoia komunen kontu honekin ari nintzaizun entzuten, Joseba, hementxe ditut beste osoko bilkuren aktak, ez, gai hau jorratu dugunean, bata 2009koa. Urte hartan Joseba Arregik ere esaten zuen, nik ere partekatzen dut komun horiek jartzeko beharra, baina 2009tik dago abian proposamen hori. 2014an gauza bera, bai partekatzen dut beharra komun hori izate, komun horiek izateko, baina aurrekontuak 2016 gauza bera. Uste dut 2009tik 2016ra, izan duzuela denbora aurrekontuetan sartzeko hori, ez, benetan nahi bazenuten. Askotan ematen dit sensazioa, ez, hitzak besterik ez direla, ez, hor kajoi batean sartzen dituzuela, eta kito, eta horixe gertatzen ari da, komunei buruzko mozio honekin, eta ikusita, ze progresio jarraitu dugunez, seguruenik 2020an gogoraraziko diogula berriz ere Arregi jaunari, komunak hor daudela zure buruan, baina hortxe geratuko direla, baina ezin direla hor utzi, kalean jarri behar dira, besterik ez. Quique Prada. Eskerrik asko. Bi ohartxo egingo ditut azkar, argi dago, lehen ere beste mozio batean egin dugu, gu Getxo 2005etik dago hemen. Egia esan jendearen beharrak, egunerokotasuna dira, ez? Egunerokoa dira, eta hau premia bat da. Gehiago orientatzen dugu mantentze lanetara, ez? Josebarekin ados gaude, ez? Gai batzuetan, puntu konkretuetan ados gaude, ez? Ze jardun egon behar diren, baina zentratu nahi dugu mantentze lanetan, ikusi dugulako hor hutsuneak zeudela, gabeziak zeudela. Inoiz egin izan dugu komentarioren bat, ez, batzordeetan, ez dakit urtarrilean edo otsailean izan zen, ez, bitarteko batzuk jartzea mantentze lanetarako. Gu Getxon bizi gara, egin dugu jarraipena beste gauza batzuena, eta azterketa ondo egin duzu, ez da? Bai, agian bat egingo dugu zuekin, ez, premia horiekin, eta gobernu taldea animatu nahi dut, gauza detektatuta dugu, premia hor dago, jardutea besterik aurrera egitea besterik ez da geratzen, eskerrik asko. Beste norbaitek? Maite Arraiza. Bai, gu ados gaude mozioarekin, Getxon dauden komunak egokitzapen bat behar dute, beraien egoera kaskarrak askotan kexuak eragin bai dute. Gainera ezin dugu ahaztu udalak sustaturiko aurtengo aurrekontu prozesu parte hartzailean herritarrek komun gehiago jartzeko eta denak hobetzeko eskaria egiten zutela, eta gobernuak begi onez ikusi duela, eskaera. Bozkatuenen artetik hautatu egin bai du. Hortaz, espero dezagun epe ertainean auzoetan komun publiko berria jartzea eta egun daudenak behar bezala zaintzea. Quique Prada, azkeneko txanda. Una puntualización, insisto. Ohar txiki bat, argi dago puskatzen dena konpondu egin behar dela, ez? Hori ez da partaidetza kontu bat, hori egin egin behar da denboran eta moduan, ez da? Badakigu prozesu parte hartze prozesuetatik ateratzen diela gauza hauek, baina gu mantentze lanetaz ari gara horrexegatik, azken finean konponketa lanak eta mantentze lanak ez direla parte hartze prozesu baten zati, baizik eta egin beharreko zerbait. Beraz, bozketara pasatzen gara. Mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak onesten da, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 76. puntuan dagoen mozioari hain zuzen, guk udal taldearen mozioa, takilen eta autokarabanen gainekoa. Paula Amieva. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. En julio de dos 2015eko uztailean gure udal taldeak alkatetzari zuzendutako proposamen bat erregistratu zuen hondartzaguneetan takila batzuk jartzeko bi helbururekin. Bata, hondartzara garraio publikoan edo bizikletaz doan jendeak bere gauza guztiak hareara jaitsi behar ez izatea, eta bi, uretan sartzeko unean segurtasuna bermatzea eta hondartzetan lapurreta gutxiago izatea. Hala uste dugu autoa ez den garraio alternatiboa bultzatuko litzatekeela, trafiko eta kutsadura gutxiago egongo lirateke, eta ildo berean 2016ko maiatzean osoko bilkuran PPren proposamen bat eztabaidatu genuen takilak jartzearen alde. Onetsi egin zen. Oraindik ere uste dugu takilak jarri beharra dagoela herritarrek eskaerak edo erreklamazioak egin arte itxaron gabe. Aurrera hartu behar dugu gure udalerria adeitsuagoa eta jasangarriagoa izan dadin. Horrexegatik, 2016ko uztailean eskatu genuen Getxon autokarabanen aparkaleku bat ipintzea. Eta onartu egin zen oposizioko talde guztien aldeko botoekin. Gobernu taldeak esan zigun ez ginela aitzindariak izango Getxon, eta guk ez dugu halakorik nahi. Eta bazirudiela ekimen pribatu bat martxan zegoela autokarabanen aparkaleku bat jartzeko. Harrezkero ez dugu ezer jakin, eta autokarabanaz bidaiatzen duten pertsonen foroetan eta Getxoko udalaren webguneko turismo atalean ez da ageri gure udalerrian erabilera honetarako egokitutako aparkalekurik dagoenik. Ulertzen dugu duela 2 urte itxaron nahi izatea ekimen horrekin lehiarik ez sortzeko. Baina martxan jarri ez dela ikusita uste dugu une egokia dela udalbatza honi kasu egiteko eta Getxoko turismo jasangarria hobetuko duen ekimena abiatzeko. Uste dugu erantzukizunez ahalegin bat egin behar dela honelako keinu txikiekin udalerri adeitsuago, hurbilago, jasangarriago eta inklusiboagoa sortzeko herritar guztiontzat. Bi aukerak onartu zituen udal honek. Beraz, erabaki proposamen hau ekartzen diogu udal batzari. Bata, Getxoko udalak takilak jarriko ditu Getxoko hondartzetan 2016ko maiatzeko osoko bilkurako erabakia gauzatuz, eta bi, Getxoko udalak lehenbailehen jarriko du martxan autokarabanen aparkalekua egiten denean Getxoko udalaren webguneko turismo informazioko atalaren barruan sartuko da. Beste norbaitek? Oier Iturralde, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Guk baiezko bozka emango diogu mozio honi, nahiz eta kontraesan batzuk sortzen zaizkigun. Alde batetik, mozioaren beraren aurkezpenean gauza biak nahastea apur bat nahasgarria iruditzen zaigu, baina helburua bera ondo deritzogunez helburuari baiezko bozka emango diogu, nahiz eta berriro diot, gauza ezberdin bitaz ari garen, alde batetik takillak, bestetik furgonetak. Eta kontraesanak ere sortzen zaizkigu bestetik, autokarabanen inguruan, ze guk, garraio pribatua ez dugu lehenesten turismo bezala. Bai garraio jasangarria, bai beste, turismo eredu bat, baina ez dugu uste, garraio mota hau jasangarriena denik. Onartzen dugu horrek ere kontraesanak sortzen dizkigula, gure inguruan eta guk ezagutzen dugun jende askok erabiltzen dituelako, eta uste dugulako hori ere nolabait, bermatua behar den, puntu bat delako, eta iruditzen zaigu, badela hau gai bat benetan aztertu behar duena Getxoko udalak, eta irtenbidea eman behar diona. Berriro diot kontraesanak sortzen dizkigu, baina uste dugu mozioaren beraren, asmoa ona dela eta horregatik baiezkoa emango diogu. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Raquel González. Gracias, señora. Eskerrik asko, alkade jauna. Badaramat denbora bat, ez, pentsatzen, ez? Bueno, lehenoko sarrera berbera, ez? Errepaso bat egiten ari dela gure mozioena. Eta berriz amaitzen dut. Eta zergatik errepikatzen dira mozioak? Eta orain ere lehenoko kronologia bera egingo genuke. Honekin are atzerago goaz. Lehen 2009 hitz egin dugu, ez, komuneko gaiarekin. Gai hau 2007tik dator. Mozioak dio 2007an turismo bulegoak balioetsi zuela gaia tal, hau eta hau. Gobernu taldeak 2007an bazuen autokarabanen gaiaren berri. Garai hartan beste pertsona batek erantzun zuen, baina hortxe dago 2011an berriz ados zeuden, ez? Ba, autokarabanentzako aparkalekua jarri behar zelako, baina bazen ekimen pribatu bat eta ez zuten nahi hor eskua sartu. Baditugu beste gauza pribatu batzuk, ez, haurtzaindegiak, piszinak, igerilekuak, ez, ez da ezer gertatzen, ez? Bi gauza daude, ez da hor eskua sartzen, baizik eta bi gauza desberdin dira. 2016an berriz ere hortxe dugu udalbatzan, osoko bilkuran gai bera, eztabaidagai, eta 2018an berriz, eta berriz izango du 2020an, ez da posible. Behin eta berriz, jo behar badugu, mozio zaharretara ez delako ezer egiten, horrek esan nahi du zerbait ez dela ari egiten, ez? Eta are gehiago onartuta badaude. Ematen du inpresioa, onartzen dituzuela denbora pasa bezala. Ez baduzue egiteko asmorik, esan argi eta garbi. Ez da ezer gertatzen, hemen gaude iritzia emateko, baina baiezkoa bozkatzen bada, edo bideratzen badira, onartu egin behar dira, eta aitzakia baldin bada aurrekontua, 2007tik 2018ra, 2009tik genituena baino aurrekontu gehiago daude, eta udal talde hau beti egon da irekita. Aurrekontuak tratatzera, aurten ere berretsi dugu, eta irekita jarraitzen dugu komunentzat, dakileentzat, autokarabanentzat eta behar denarentzat. Eztabaidatzeko prest gaude, eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, Oierregaz gauzaren bategaz bat etorrita, ba, gaien inguruan batera joan behar da ben, beste sepaurite edo lo que sea, ba, bueno, ba, gure erantzuna emango dugu. Ta lehenengo akordio puntuari dagokionez, esan geinkena da, ba, oraintxe berton, Getxolanen ekintzaile bategaz gagozala takila proiektu baten inguruan lanean, beraz, 2015eko udako mozioan esan genduan lez, ekintzaileak dagozan heinean gu ez gara erditik sartuko, baina bai lagundu eta babesa emon, horregaitik eurekaz gagoz, dagoeneko lanean. Eta bigarren akordio puntuari dagokionez, ba, egia da 2015eko udako autokarabanen inguruko mozioan esan genduala ekintzaile batzuk egozala horretan lanean. Egia da azkenean ez dabela egin, proiektu hori, ba, euren proiektua beste norabide bat hartu daualako eta badagoz lanean. Eta beraz oraintxe bertan esan geinkena da ekintzailerik ez dagoan heinean aztertu geinkezela aukerak, non, noiz, kudeaketa ereduak hainbat eta hainbat dagoz eta ze klasetako zerbitzuak emon, kostuak, inbertsioak eta abar. Baina barriz be, ekintzailerik etortekotan be, ba, prest gagoz eurei, laguntza moteko eta babesa. Beraz, irizpide bera jarraituta, baina datu ezberdinak, kudeatuz, oraingo honetan, ba, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bozketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde. Guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 77. puntuan hain zuzen, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa Bizkaian egingo diren ekitaldi handien lan baldintza duinak eta euskararen presentzia bermatzea. Oier Iturralde. Bai. Bai, eskerrik asko. Azkeneko hilabetetan, Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaian egingo diren hainbat ekitaldi ezagutzera eman ditu. Roots Europe, European Champions Cup, European Challenge, The World's 50 Best Restaurants, Bienal Máquina Herramienta, El Sol Festivala, BBK Live, La Vuelta edo MTV Music Awards. Horietako bi, La Vuelta eta Errugbiko European Champions Cup edo European Challenge, Getxon bertan izango ditugu. Bizkaiko ahaldun nagusiak egindako aurkezpenetan, ekitaldi horiek lurraldean izango duten eragin ekonomikoa aipatu zuen. Era berean, Unai Rementeriak esan zuen ekitaldi horiek lana sortuko dutela. Iragarpen horren aurrean, instituzioen egin beharra da enpresek eta antolatzaileek egiten dituzten kontratazioetan langileen eskubideak eta lan baldintza duinak bermatzen direla ziurtatzea. Horretarako, eragina izan dezaketen hurbileneko sektoreen lan hitzarmena aplikatzea beharrezkoa da. Horretaz gain, instituzioek sindikatuen ordezkarien parte hartzearekin batera, baldintza horiek betetzen direla ziurtatzeko jarraipen lana egin beharko dute. Era berean, instituzio horien lana da gertuko hornitzaileak babestea. Hori dela eta, erakundeetatik esfortzua egin behar da ekitaldi ezberdinetako kontratazioak gertuko hornitzaileekin egiten direla bermatzeko. Horrekin batera, ez da ahaztu behar aurreikusitako ekintza horiek gurea bezalako testuinguru batean egingo direla, Bizkaia eta Euskal Herriaren barruan. Beraz, bertan egiten diren ekintzek euskararen presentzia bermatu behar dute, hori ikusaraziz eta sustatuz. Hori dela eta Getxoko udalari eskatzen diogu kontuan har dezala errealitate hori eta zeresana daukaten beste instituzioekin batera jar ditzala abian beharrezko tresnak ekitaldi horietan euskararen presentzia bermatzeko. Horretaz gain, ez dago zalantzarik aurreikusitako ekitaldiek nazioartean izan dezaketen oihartzunagatik aukera ona direla munduari gure nazio izaera eta kultura erakusteko. Beraz, Getxoko udalari eta beste erakundeei eskatzen diogu abian jar dezala kanpaina bat, Europar kulturaren aniztasunaren barnean, euskal kultura sustatzeko, horri leku nabaria emanez. Egoera aprobetxatuz, bisitan datozenei gure kultura transmititzea da helburua. Aurreko guztiagatik, honako akordio proposamena luzatzen diogu udalbatzari. Lehenengoa, Getxoko udalak hurrengo hilabeteetan Getxon egingo diren ekitaldi ezberdinetan, rugby norgehiagoka internazionala eta Espainiako itzuliaren etapa baten irteera,. Bertan arituko diren antolatzaileei eskatzen die hurbilen geratzen den sektoreko lan hitzarmena aplikatu dezatela lan baldintza duinak bermatzeko eta jarraipen mahai interinstituzional bat sortzea. Bertan ordezkari politikoez gain ordezkari sindikalak egongo dira. 2. Getxoko udalak hurrengo hilabeteetan herrian egingo diren ekitaldi ezberdinetan rugby norgehiagoka internazionala eta Espainiako itzuliaren etapa baten irteera, arituko diren antolatzaileei eskatzen die ekitaldiak aurrera eramateko beharrezko kontratazioak gertuko hornitzaileekin egitea. Eta hirugarrenik, Getxoko udalak gaian zeresana daukaten beste erakundeekin batera, Bilboko udala, Barakaldoko udala, Bizkaiko aldundia eta Eusko Jaurlaritza, gure inguruan egingo diren ekitaldi guztietan euskararen presentzia sustatzeko eta ikusarazteko konpromisoa hartzen du. Horretaz gain, instituzio horiei eskatzen zaie abian jar dezatela nazio eta kultura errealitatea adierazteko kanpaina bat, bai ekitaldietan bertan, zein horien testuinguruan. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bueno, gai hau eztabaidatua izan da batzar nagusietan. EH Bilduk ondo dakienez beraiekin hitz egin dugulako gaur goizean eta horrela adierazi diegu, uste dugulako hori delako foroa gai hau eztabaidatzeko. Zuek aurkeztu zenuten proposamen bat, bertan batzar nagusietan eta negoziazio batzuen ondorioz adostasuna lortu genuen eta apirilaren 18an oker ez banabil osoko bilkuran batzar nagusietan onartu egin zan Alderdi Sozialista Euskal Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko mozio proposamen bateratu bat, eta bertan beraz adostasuna eta foroa egokiagoak izan ziren gai hau tratatzeko. Egia da zuen proposamena, zuen mozioak, beste gai bi ikutzen dituela, han adostu egin ziren gaietatik aparte, nola ez zuen mozioaren hirugarren puntuarekin guztiz ados gaudela adieraztea, baina beste bietan zalantzak dauzkagu. Alde batetik zuek aipatzen duzuen lan baldintza duina bermatzeko eta jarraipen maila interinstituzional bat sortzearen inguruan, argi daukagulako, gai hauetan ibiliko diren, eragileak, bide zuzenak erabiliko dituztela, kontratazioak aurrera eramateko. Eta bere barnean, adibidez, Bizkaiko Foru Aldundiak onartuta daukan klausula sozialen, gaia aplikatuko duela bai ala bai honen inguruan. Besteak beste, bigarren puntuan aipatzen duzuen beharrezko kontratazioa gertuko hornitzailekeen egitearena, ez dakigu, guztiz legezkoa dan horrelako, ezarpen edo, derrigortasun bat ezartzea inori kontratatzeko momentuan, eta horregatik ez dugu bat egiten bi puntu horiekin guztiz. Bai, hirugarren puntu horrekin, eta beraz abstenitu egingo gara, bat eginez hirugarren puntu horrekin, eta adostasuna eta beharrezko foroa batzar nagusiak direla aldarrikatuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Enrique Olaso, zurea hitza. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Guk badaukagu mozio honen inguruan aldeko joera bat eta kontuz ibiltzeko beste batzuk. Tituloa irakurtzen badugu, tituluan agertzen dira lan baldintza duinak eta euskararen presentzia bultzatu behar direla eta horrekin, kontesto baten inguruan eta helburu horrekin guztiz ados gaude. Baina gero hasten gara zuen azalpena irakurtzen eta zuen proposamenak eta pasaren egunean gure artean hitz egiten genuena jendeak esaten zuen, buf, hemen agertzen diren gauza batzuk ja ez dira horren argiak, ezta? Besteak beste, komentatuko dut, lan baldintza duinekin batera aipatu egiten da jarraipen mahai instituzionala egiteko proposamena, eta bertan ordezkari politiko eta sindikalak guk honen inguruan, hau ez da kontratazio batzorde bat, baina honen inguruan beti esan dugu, politikoa bertan egotea ez daukagu argi. Eta edozein kasutan, lan baldintza duinak aztertzen dituen jarraipen instituzionala egingo genuke, bai, baina aste batzuetako ekitaldi baten inguruan, edo orokorrean ikusteko, ez dugu ikusten, kasu honetan egitea, eta asunto honek behar duen gure guztion arteko adostasuna ez lantzea. Oso argi daukagu hori landu behar dugula. Baina gai puntual honetan edo era orokorrean. Zuen proposamenak duen alde hoberenak zer da, gai hau ateratzen duela, guk esan nahi dizuegu, bai, baina ez. Gai puntual honetan. Eta gero azkeneko puntuan beste gauza batzuk nahastu egiten dituzue gure ustez. Euskararen presentzia sustatzea oso inportantea da, baina nahastea nazio izaerarekin eta kulturarekin, ba ez dugu argi ikusten. Ez dugu argi ikusten. Hor nahastu egiten dira kultura gauzak eta politika gauzak. Begira, gaur bertan hemen ikusi egiten da, udaletxe baten inon baino pluralitate handiago non dago. Hemen Getxon daukagu. Eta identitate aniztasuna daukagu. 6 partido politiko ezberdin. Gaurko honetan agertu diren identitate nazionala ezberdinak. Eta guk esaten dugu, hori zer da? Euskeraren alde jarri behar den gauza bat. Aniztasuna da Getxok duen gauza on bat. Eta etorkinekin seguramente aniztasun hori handitu egiten da eta handitu beharko da oraindik gehiago. Eta hori da, eta aniztasun horretan identitate oso ezberdina daude. Eta hori txarra da, ez ona. Eta hori zelan relazionatuko dugu edo zelan harremanetan jarriko dugu euskerarekin? Ba, alde neurrian, aniztasun horren balio hartuta eta euskeraren alde. Beraz, proposamen bi egiten ditugu. Alde batetik, zuek planteatzen duzuen lan baldintza duinen aldeko adostasunak, horren inguruan batzeaz, egia esateko hori, osea, zeo zer, landu behar bada eta guztion artean batu, hau da punto bat, guztion arteko elkarte bat, adostasun bat, lortu beharko genuke. Ezta? Eta bestea, euskeraren alde jarri Getxok duen identitate aniztasun osoa. Ez gaur gertatu den moduan. Ez datozenetan eta pasaden astean gertatu zen moduan. Datozenetan daukagu arrisku hori, identitatea eta kultura jarri bitan, eta hori da problema handi bat daukaguna. Euskeraren alde jarri behar dugu aniztasuna, eta benetan aniztasun identitate aniztasuna aberatsa eta gauza bat landu behar dena, eta balioan jarri behar duguna. Susana de Cos, barkatu. Buenas tardes. Arratsaldeon, argi dago, eta ez dut uste hemen dagoen inorrek ihes egiten dionik, ez? Bizkaian ekitaldi asko egongo da hurrengo asteetan, eta eragin handia izango dute gure ingurunean, eta batez ere ekonomikoan. Gure ustez erakundeen lana da, ez da laneko hitzarmenak aplikatzea, ez, ospakizun horietan horretarako segimendu hori egiteko eta aplikazio horiek egiteko daude sindikatuak. Sindikatuek oso ondo dakite zer lan egin behar duten langileekiko, ez? Horretarako bere lana ondo egiten dakite, sindikatuek ondo defendatzen dute berea. Bestalde, eskatzea erakundeei hurbileko hornitzaileak kontratatzea, ez dakit zer esan nahi duzuen puntu honekin. Nahi dut, pentsatu nahi dut, ez duzuela nahi hornitzaileren bat betatu beren jatorriagatik, ez? Ez da hori. Ni Getxoko zinegotzia naiz, babesten dut Getxo bai barnean nagoenean, bai kanpoan nagoenean, baina nahi dut pentsatu hemen daukagun askatasuna, dendariek, enpresariek aukera, gehiago profil egokiena duten langileak edo nahi duten aukeratzeko duten askatasun hori, ezin zaiela kendu, inork ezin diela kendu beti ere, laneko hitzarmen guztiak errespetatzen dituztenean, hori argi dago. Gure herrialdean lan hitzarmenak daude, arauak daude, legeak daude, Europar Batasunaren barruan gaude, hor ere hitzarmena daude, arauak, legeak. Herrialde serio bat gara, ez gara herrialde bananero bat. Euskeraren presentzia bermatzeari begira, zer nahi duzuen nik esatea? Esatea udaletxe honetan, udal honetan euskara ez dugula sustatzen, ez, mesedez ez esan, ze hemen 11 partida, 11 aurrekontu aipa nitzake, ez bakarrik hemen, erakunde guztietan. Euskera gurea da, bai, gure kultura da, zaindu behar da. Baina ez dezagun ahaztu, kultura gehiago ere baditugula. Nazio bat gara Espainia. Eta ezin dugu batzuen kultura baztertu, besteena asaltatzeko. Eta hori guztia aniztasunaren barruan Europan gaude, ez ahaztu. Eta guztiok dakigu hemen gaude, eta beste situazio batzuetan, beste egoera batzutan, ez oso barrutik ateratzen zaizue gurea, ez, hitz hori zuena, ba bestea, gurea, ba bestea. Baina ez oso modu demokratikoan. Eta oso gutxi inporta zitzaizuenean, ez, ze ondorio izango zituen gizartean, erreferentzia egiten ari naiz bakarrik gogorarazteko zer gertatu zen Espainiako birarekin. Espainiako birak hemen bazituen etapa batzuk Euskal Herrian. Eta tamalez, hemendik pasatzeari utzi zion, espero dugu hemendik aurrera, uste dut lortuko dugula, ari gara dena bideratzen, eta espero dugu hemendik aurrera hori aldatzea. Horregatik uste dut erakundeei eskatu behar dieguna dela segurtasuna zaintzea, guztiontzako segurtasuna. Nik uste dut hori dela erakundeei eskatu behar zaien gauza bakarra. Lan hori ez da edonolako lana, lan serioa eta gogorra da. Horregatik ez dugu babestuko mozio hau, alderdi honek. Txefolanda. No, no, es en serio, una aclaración. Nire ustez, ziklismoa ez da interesgarria Marino Lejarreta erretiratu zenik, baina tira, gauza personal bat da. Esan duzu, Enrique, 6 alderdi gaudela hemen. Ez, ez. Geure aniztasuna zuk aipatutako, baino askoz gehiago da. Ez gara 6, baino 7 gehi independiente bat. Hori argitzeko. Opa. Bai, Oier Iturralde. Bueno, hainbat dira mozio honetan jorratzen diren gaiak eta labur-labur, eta modu ordenatu batean aletzen joateko ahalegina egingo dut, bai. Galdera batzuk sortzen zaizkigu gai honen inguruan. Esaterako, zer egingo da sorturiko lanpostuen baldintza duinak bermatzeko? Bizkaiko lan hitzarmenak aplikatzeko. Zer egingo da emango diren kontratazioak lurraldean eman daitezen? Zer egingo da tokiko merkataritzan eragin zuzena izan dezaten? Eta hori, P P-ko kideak bota duenarekin lotuko nuke. Izan ere, hornitzaileak bertakoak zertan izan ez duela aipatu du. Ez duela zertan bertako hornitzaileak esan. Eta arestian mozio batean, inoiz baino sutsukiago defendatu dute bertako merkataritza eta bertako dendarien, lana. Hemen daukazue orduan horren alde agertzeko aukera, gure mozioari baiezkoa emanda. Gure merkatarien alde baldin bazaudete, guk hori da hain zuzen ere hemen aipatzen duguna. Hornitzaileak bertakoak izatea. Hortxe daukazu aukera. Eta euskarari eta euskal lurraldearen, gaiari lotuta. Hor ere kezka batzuk sortu zaizkigu, batez ere hemen dauden, hemen entzun ahal izan diren adierazpen batzuen harira. Nola bermatuko da euskararen presentzia ekitaldi guzti horietan? Hemen ez dugu inposatzen, eta behin baino gehiagotan aipatu izan dugu Getxoko udalak berak euskararen normalizazioaren bidean urrats handiak egiten dituela. Askoz gehiago egin zitzakela noski baietz, eta hori da guk ere, bultzatzen duguna. Baina mozio honetan ez da kontrakorik aipatzen. Mozio honek ez du inon ere aipatzen Getxoko udalak euskararen normalizazioan ezer egiten duenik kontra. Hori zuek esan duzue, Alderdi Popularreko kideok esan duzue. Hemen aipatzen dena da, ekitaldi horietan euskararen presentzia bermatu egin behar dela. Ez inposatu. Beste batzuek egin nahiko zenuketen bezala, beste hizkuntza batzuekin. Buelta Euskal Herrian, bai, buelta hemen dago, bai, Euskal Herrian dago, baina giroa ere Amsterdamen hasi izan da noizbait, eta, itzuli ezberdinak herrialde ezberdinetatik pasa izan dira askotan. Ez diogu guk horri uko egiten. Hori bai, errespetatuz pasatzen diren herrien nortasuna eta buruazkitasuna. Eta hori esan da, Enrikeri pare bat galdera egin nahi dizkizuke. Ze antza denez, nik somatu dudana da konplejo apur bat. Euskal Herria, herri bezala, Irudikatzeko ahalegina egingo duzue? Edo Espainia markaren barruan jarraitzea da zuen postura? Hau da, konplejoak ditugu Euskal Herria aipatzen dugunean, euskal nortasuna aipatzen dugunean konplejoak dira? Edo Espainia markaren barruan jarraitzeko gogoa da adierazten duzuena isilpean? Hori da sortzen zaigun zalantza. Eta horrekin oso lotuta dagoena, euskal selekzioaren aldeko jarrerarik badaukazue? Hori da hemen ere aipatzen dena tartean. Bestetik ere turismoa aipatu nahi nuke, ze azken finean, halako ekitaldiek turismoa bultzatzeko indarra badaukate. Eta ekimen esanguratsuak dira turismoa bultzatzeko, bai. Kirola eta kulturarekin modu erakargarrian lotzen dira, baina azken finean turismoa da sustatu nahi dutena. Eta zein ondorio izan ditu Bizkaia industria lurralde izatetik zerbitzu lurralde izatera pasa denean? Halako ekintzek normalean eragiten dutena da zerbitzutan indarra handi bat, baina industria baztertu egiten da. Nik erantzungo dizuet. Kalitatezko enpleguaren galera, frankizien inbasioa, masa turismoak sortzen dituen arazoak eta, lehen esan bezala, herri nortasunaren diluzioa. Santiago Sainz. Kaixo berriro. Beno, mozionen titulu irakurri nuenean, pentsatu dut, denok babesten dugula lan baldintza onak eta euskararena, baita ere. Baina, guk abstenitu egingo gara. Zeuekin, beti gauza bera delako, beti ekartzen dituzuelako gai hauen inguruko mozio tranpak eta guk herritarrak ez dugu zuen tranpetan eroriko. Zuen mozioa ez da batere serioa. Zertarako nahi dugu argudio juridikoa demagogia badaukagu? Zeuek uste duzue sentimenduen deialdien bidez nahi dituzuen mugak lortu dezakezuela, baita legeak guztioi jartzen dizkiguten mugak ere. Zorionez, zeuek ez zaudete boterean ezta zeuen diskrezionalitatea ere. Eta hiru arrazoiengatik abstenituko gara. Lehenik eta behin, proposatzen duzuen alderdi eta sindikatuen mahaia ez dauka inolako zentzurik. Gero, ordaintzaile lokalei buruz hitz egiten duzue, eta hemen kriston demagogia egiten duzue. Kontuan eduki behar dugu geure sistema ekonomikoa ekonomia merkatu batean gaude, ekonomia merkatu batean gaude. Libre enpresaren alde. Orduan, ez da batere normala esaten ari zaretena, gainera konpetentzia librearen aurkako politika bat da. Igual zeuentzat deserosoa da, baina ez gaude estatu totalitario komunista eta protekzionista batean, Europar Batasunean baizik. Eta hirugarren puntua, udal honetan eta Euskal Autonomia Erkidegoan beste gauza igual ez, baina euskara promozionatzea, joe, uste dut nahikoa dela. Edo ondo promozionatuta dagoela euskara. Eta urtero aurrekontuetan hemen Getxon, gutxi gora bera ematen dugu euskara arloari adibidez, uste dut, milioi bat, gutxi gora bera. Así que, gainera, ekitaldi handi buruz hitz egiten, ari zarete, normalena da, adibidez, ingeleraz edo, bai, ingeleraz antolatzea gainera, internazionalagoa delako. Eta, guk, azaldu dugu, eta guk azaldu dugun moduan, ez dugu aldeko bozka emango, eta horrexegatik, abstenitu gara, eskerrik asko. Enrique Olaso. Oier, egin izan dituzun, lanaren duintasunari buruzko galderak, egin dituzun galderak, nire ustez, erantzun beharreko galderak dira. Gai honen inguruko galderak dira. Eta, zuekin batera joango gara galdera horiekin, eta pentsatzen dugu, galdera horiek behar dute erantzuna. Eta dagoela jende asko gure herrian eta gure inguruan, lanaren duintasunarekin arazoa dituenak. Eta hori da arazo larri bat. Eta honelakoetan agertzen da, eta zuk egiten dituzu galderak, eta guk alde egiten dugu, eta zure alde egiten dugu. Euskeraren alde egiten duzunean, guk ere esaten dugu, bai, egingo dugu, baina egingo dugu, identitate, pluralitate ezberdinetatik. Lortu behar duguna ez da zu eta biok euskeraren alde egitea, baizik eta guztiok euskeraren alde egitea. Asuntoa da, eta hori erronka da. Zelan lortuko dugu adostasun hori? Ezta? Claro, nik erantzuten dizut era orokorrean. Ze gertatzen da? Zuk planteatzen dizkidazun beste galderak, Baiezko galderak, nik esaten dizut, ez dira oraingo gaiarenak, are gehiago. Desbideratu egiten dute, galdera bi horiek, desbideratu egiten dute beste gai biek duten garrantzia. Hori jartzen duzulako eta jartzen nauzulako, Enrique, Euskadi, Espainia, zer nahi duzu? Enrique, Euskal Selekzioa ez daki zer. Horretan jartzen banauzu, zer egiten ari zara? Egiten ari zara, importantea dena erditik kendu. Eta zer da importantea dena momentu honetan? Bi gauza atera dituzue eta mahai gainean jarri dituzue. Lanen duintasuna eta horren inguruan dagoen sufrimendua, eta hori guztion erronka da eta aztertu behar dugu, eta euskera zelan bultzatuko dugu, eta guk esaten dugu, aniztasun, identitate aniztasun guztietatik. Are gehiago, aniztasuna aberastasun moduan hartuta, eta Getxok duen benetazko aberastasun moduan. Horregatik, favore txikia egingo nizuke zure bi galdera horien erantzunean sartuta. Nire ustez ez diot inori mesederik egiten. Orain, erantzungo dizut gero personalean nahi baduzu, bale? Baina honen inguruan ez dut ikusten. Abstenitu egingo gara, ez dut esan lehen, bale? Mila esker. Beste norbait, bestela bozketara pasatuko ginateke. Oier Iturralde. Labur, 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 bai. Guk hemen ez dugu eztabaida termino identitarioa dan planteatzen inondik inora ere. Hau ez da Euskal Herria edo Euskadi versus beste herrialdeak. Hau ez da Euskal Herria versus Espainia. Guk Espainiarekin ez daukagu inongo arazorik. Espainiak dauka gurekin arazoa. Hau ez da bi herrien arteko arazo bat. Hemen aldarrikatzen ari garena da gure nortasuna errespetatzea. Euskal nortasuna errespetatzea. Eta euskal nortasuna esaten dudanean, esaten ari naizena da euskaraz hitz egiten dugunon nortasuna errespetatzea. Herri honetan bizi garen euskaldunon nortasuna eta hemen daukagun ohitura eta kultura multzo horren errespetua bermatzea. Hori baino ez da eskatzen mozio honetan. Horrekin batera lan noski, hornitzaileen eta lan baldintza duin horien aldarrikapena ere bai. Baina nola orain eztabaida horretara bideratu dugun, hori da argitu nahi nuena. Bai? Ez da hemen inongo identitateen arteko talkarik bilatzen, ez da hemen halakorik azpimarratzen. Baizik eta errespetu hori bermatzea. Besterik ez. Enrique Olaso, azkenengo txanda. Ez, bakarrik esango nizuke bestera baten. Begira, nortasun guztia babestu behar dira. Ez bakarrik bat. Nortasun guztia babestu behar dira. Eta hori da importantena. Eta hori da babestu nahi duguna. Eta kasu honetan euskara jarri duzu erdian, gure ustez horrek merezi du, ze euskara da hizkuntza minorizatua eta arazoa dituena, ikusten da kalean, gero eta gutxiago egiten dugu, guk ere. Eta horren alde egin behar da, eta egin behar da, guztiok egin behar dugu. Gero eta gutxiago ez, hori ez dute datu objektiboak esaten, zorionez. Jarraitzen dugu, parkatu puntualizazio hori egiteagatik. Bozketara pasatzen gara, mesedez, beraz mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo eta Ciudadanos, aurka, Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara, 78. puntuan hain zuzen, Ciudadanos Euskal Taldearen mozioa Getxon balio anitzeko txartela sortzeari buruzkoa. Santiago Sainz. Moción para la creación de una tarjeta. Ciudadanos udal taldearen mozioa Getxon balio anitzeko txartela sortzeari buruzkoa. Sarritan esan dugunez, udal talde hau sinetsita dago udal talde baten eginkizun nagusietako bat herritarrei zerbitzu hurbila ematea dela, beti bikaintasuna bilatuz. Baieztapen horren ondorioz, udalbatza honi proposatzen diogu txartela behar duten udal zerbitzu fisiko eta virtualak bateratzea. Esate baterako, Udal liburutegietan liburuak mailegatzeko txartela, kiroldegietan sartzeko txartela, Getxo Bizi txartela, txartel bakar batera ekarriz. Getxoko Ciudadanosen uste dugu zerbitzu horiek guztiak bateratzeak abantailak baino ez lituzkeela ekarriko, bai getxotarrentzat, bai udalarentzat. Batetik herritarrek denbora aurreztuko lukete izapide burokratikoak egiten, eta bestetik udalak hurbiltasuna, adeitasuna eta irisgarritasuna irabaziko lituzke getxotarrekin. Gainera, txartel hori elementu garrantzitsua izango litzateke pertsonak ardatz nagusi legez hartuta, etorkizunean Getxo Smart City bihurtzeko helburuz. Modu berean, uste dugu txanpon txartel bat sortzea onuragarria izango litzatekeela herritarrentzat etorkizunean, ordainketa eskatzen duten eragiketak sartu ahalko liratekeelako, TAO, isunak eta abar. Era berean, horrela bertako komertzioa sustatuko genuke, txanpon txartela Getxo Bono ekimenari lotuz, udalerriko komertzioa bultzatuko litzatekeelako. Hori dela eta, Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Lehenengoa, bideragarritasun azterlan bat egitea udal zerbitzuak bateratzeari buruz. Getxo Bizi, liburutegiak, Getxo Kirolak, eta abar. Ordainketak balio anitzeko txartel bakar baten bidez egitea eskatzen ez dutenak. Bigarrena, azterlan hori egindakoan, bideragarria balitz udalak hura sortuko du eta herritarrei eskainiko die. Hirugarrena, Getxoko udalak balio anitzeko txartela egindakoan, etorkizunean txanpon txartel bihurtzea baloratuko du udal zerbitzu edo sustapenak ordaintzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Álvaro González. Arratsalde on. Bueno, Dakizuen bezala, orain diagnostiko batean murgilduta gaude, hau da, udalean plangintza teknologikoa berrikusten ari gara, eta hori da aztertuko dugun faktoreetako bat. Izan ere, teknologia anitza dago Getxon, eta erakunde autonomo desberdinetan teknologia desberdina dago, eta 90eko hamarkadan digitalizazioa hasi zenean teknologia horiek ezartzen hasi ziren eta sistema desberdinak hautatu ziren erakunde bakoitzean. Beraz, horiek aztertu behar ditugu, bateratu behar ditugu eta horretan gaude orain eta txartela bai interesgarria da, baina nik uste dut lan hori amaitzean txartela agian desfasatuta dago, zaharkituta dago, izan ere lan teknologikoak hobetuko ditugu dana bateratzeko eta bai, egia da zailtasunak daudela ordaindu behar dena eta ordaindu behar ez dena bateratzeko. Bai, gaur egun tresna digitalekin dana da posible, baina diagnostikoa egin behar da, horretan murgilduta gaude eta horregatik abstenituko gara. Ikusi nahi dugulako zein den diagnostikoaren emaitza eta horretatik ateratzen diren neurriak edo ondorioak. Mila esker. Enrique Olaso. Alvarok esan duenagaz ados, hau da, planak orokorrean egin behar dira. Otsailean eduki genuen holako, zuk, aurkeztutako mozioa, adostasun batera heldu ginen, gogoratzen duzu. Guk ideiak eskatzen genituen, ideiak lotuta dagoz Alvarok esaten duenarekin, hau da, egia da, momentu baten jartzen duzula proposamen bat, eta ja, plazaratu nahi duzunean, ja, desfasatuta dago, kontuz ibili behar da holako gauzekin, baina hau, komentatuko dut bi gauza gure bi ideia. Gure lagun taldean edo hitz egin dugun bitartean atera diren ideiak. Bata, pertsona batzuk daukate adibidez liburutegiaren, karneta, ezta? Eta honelako pertsona batek esaten zigun, jo, kontuz ibili behar da batera nahi horrekin. Ze nik momentu honetan badaukat gaitasuna adibidez, Irunen dagoen liburu bat eskatzeko hemendik. Hau da, askotan zentratu egiten gara Getxo dela gure unibertsoa eta perspektiba galdu ahal dugu. Eta, dinot, koordinazio beharra ez da bakarrik gurea, eta kontuz ibili behar da plan horrekin, Álvaro. Ze plan horren barruan, koordinatu behar dira beste instituzioak. Nik uste dut hori egingo dutela, suposatzen dut. Jarriko dut beste adibide bat Getxon gertatu dena. Niri gertatu jatana, ni daukat hau, eta erabiltzen dut, Getxo bizi. Begira, orain dela 3 urte, nik, Egiten nuen bidaia lanetik hona, lankide batek uzten ninduen Leioan eta etortzen nintzen Algortara txirrindulaz. Leioan hartzen nuen txirrindula, publikoa, eta Algortara etortzen nintzen. Itzeleskoa. Momentu honetan ezin dut hori egin, atzera joan gara. Koordinazio hori galdu egin dugu. Irabazi ditugu bizikleta berriak, baina koordinazio hori galdu egin dugu. Eta benetan, nik uste dut, jende askoren burua momentu honetan egongo da, jo, zergatik ez dugu egingo bidegorri bat, errekatik, barkatu, erreka ingurutik eta Bilbora, eta zergatik ez ditugu ateratuko sistema guztiak, PEMUS barruan sartuko liratekeen iniziatiba edo. Zergatik ez dugu egiten hori? Dinot, koordinazio nahi hori lotuago dago ez bakarrik informazio batzearekin, baizik eta gure bizitzen beharrekin. Eta hori importantea da. Aipatu ditut bi adibide, baina helburua ere, Alvarori batez ere esaten diot, ze, claro, azken finean hemen mozio batez ari gara, baina kontuz ibili zelan egiten diren informatika planak eta zelan koordinatzen diren gauzak. Ze, herritarrentzat importanteena zer da? Honelako bakar bat edo mugikorrean izate hori, edo bere bizitzan dituen baliabideak era zabal batean erabiltzea dagoen lekuan, dagoen moduan, ezta? Dinot, helburuari buelta bat eman behar diogu. Eta gehiago hitz egin behar dugu honetaz. Ze argi dago gure bizitzak hobetzeko bideak badituela era honetako neurriak. Ni joan ahal banaiz nire liburutegiko txartelarekin Gasteizera edo Madrilera edo Amsterdamera, eta hor txartel horrekin edo identitate digital horrekin edo nire identitatearekin arakatu ahal badut edo atera ahal badut liburu bat, askoz hobeto nire bizitzak kalitatea irabaziko du. Eta argi dago Bilbo handian, eta berriro hau aldarrikatzen dut. Hau aldarrikatzen dut. Honetan zer egin dugu? Atzerantz egin dugu Getxon. Eta hori da pena bat. Hau da, Leioarekin geneukan adostasuna zabaldu behar zen Berango, Sopela, Erandio eta barrera, ez moztu. Galdu egin dugu. Aurrera baino atzera egin dugu. Ia honelakoak berriro gertatzen ez diren. Beste norbaitek bozketara pasatzen, parkatu. Labur, labur, eh? Nerea, Ijarrubia, zurea da hitza. Guri bakarrik gure posizioa, nahasgarria iruditu zaigu Ciudadanosek egindako mozioa, ze momentu batzutan azaltzen du txapon txartelarena, gero beste eskakizunetan bakarrik zentratzen da, bateragarritasuna, baina ordainketa ez dutenen zerbitzuetan, beraz, ez dugunez argi ikusten ere kontzeptua bera, kasu honetan ezezkoa bozkatuko dugu. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta guk Getxo aurka, Alderdi Popularra eta EH Bildu beraz bertan behera geratzen da, Ciudadanoseko mozioa eta mozioekin amaitu egiten dugu eta azkenengo puntu bezala galde esken puntua dago, norbaitek zinegotziren bat galderaren bat baldin badauka alkateari zuzentzeko, hauxe da momentua, bai, Ibon Rodríguez. Bai, galdera sinple, jakin nahi dugu aber alkateak eta bere talde politikoak pleno honetara, 2018garren urteko aurrekontuak ekarriko dituzten ala ja galdutzat ematen ditugun. Eskerrik asko. Udal talde gobernu honek beti dago prest negoziatzeko, hitz egiteko eta akordioetara ailegatzeko. Beraz, alde horretatik, hor daude adibideak, eta beti egokia baldin bada aurrekontuak edukitzea, beti edukiko dugu atea zabalik. Hori da gure erantzuna. Mila esker. Beste norbaitek? Beraz, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura. Mila esker.